Aitzea, entzuten da? Bai, ez? Vale. Atxaldeon eta eskerrik asko danoi ona etortzeagatik, badakigu ez dela igual egun eta ordurik onena, langileentzat eta beste. Orduan apresiatzen dugu asko etortzea. Amagoia Iban naiz, Berria egunkariko kazetaria eta oraina aurkeztuko dugun proiektuaren koordinatzailea. Proiektua zein den? Oroiteria. Oroimenaz, agiritegietaz, ahanzteari uko egin dioten agiririk gabekoetaz, ahanzturak jotako memoria erietaz edo beste era batera esan da, memoria kolektibo gutxituetaz hitz egin nahi duen biltegia. Horixe oroiteria. Webgune bat nahiago baduzue. berria.eus/oroiteria/. Webgune hau ez dago bukatuta. 36ko gerraren memoria berrosatzeko lana alerik onenak emateko dago oraindik. Horretan ari da lanean 11 eragile. Denen topagune bihurtu nahi luke plaza honek. Eta lanok gizarteratzeko tresna. Helburu horrekin, datorren udazkenean webgunea atal berriz osatzeko lana eman dio Berriak bere buruari. Uztailaren 17an abiatu genuen proiektuaren bidaia sarean. Esan berri ditudan hitzekin. 80 urte betetzen ziren egun hartan, militarrek Espainiako Bigarren Errepublikaren aurkako estatu kolpeari Afrikan hasiera eman ziotela. 5 hilabete jundira iaia. Eta Berriak emandako hitza bete du. Webgunea atal berriz osatu eta bidaia proposamen baterako ibilbide zehatza marraztu du. 5 geltoki ditu bidaia horrek. Lehendabizikoa, 36ko gure gerra. Ahotsak.eus proiektuaren baitan jasotako bideo elkarrizketa zatiak biltzen dira bertan. Berrian urteetan zehar argitaratutako idatzizko testigantzen ondoan. 36ko gerra eta ondorengo urtelatzak lehen pertsonan kontatzen dituen jendearekin egin daiteke topo geltoki horretan. Bigarren geltokiak berriz zergatik galdetzen du. Galdera horrek erantzuna ere badarama bere baitan. 36ko gerran zer gertatu zen azaltzeaz gain, zergatiak esplikatzen saiatzen delako. Eta ez da erraza. 16.000 hildako fronteetan eta 5.000tik gora eraildako atzeraguardian. 150.000 pertsona erbesteratuta. Eta fisikoki, moralki, sozialki, ekonomikoki, sexualki, kulturalki, linguistikoki jasarritako dozenaka mila pertsonaren minak oinordekotzan utzi zizkigun kolpeari neurria hartzea, ez da erraza. Eta askoz zailagoa da ulertzen egungo gizartea, gerraaren ostean irabazleek eraikitako kultura politikoa, sisteman sozioekonomikoa, nazionalkatolizismoa ezagutu gabe. Gugandik 1, 2, 3, gehienez jota 4 belaunalditara dugun historiari buruzko ezer gutxi dakigu hala ere. 21. mendebetean. Ez dugu geure iragan zati horri buruzko PISA txostenik gainditu nahi. Beste izen, datu eta data batzuk memorizatzea politikoki eta sozialki errentagarriago zaigulakoan. Memoria ez da, baina, igandeko jantzia soinean, herriko kale nagusira pasieran ateratzeko umea. Memoria, ezurreriak eta gezurreriak mailatutako gorputz zahar kolektibo bat da. Bere zimur, orban eta aje guztiekin. Zimurrok eta orbanok onartzea eta ajeok aztertzea beste aukerarik ez daukagu, geuri eta geure zirkunstantziei, geuri eta geure historiari aurrez aurre begiratu ahal izateko. Eta gure zirkunstantziak ez dira 1960 hasten. Ez da 1975 ere. Historiak erakutsia digu ebakuntza estetikoek ez dutela gure memoria berrosatuko. Ez da errukiak ere. Badakigu justizia sozialak, egia osoak eta ordainak bakarrik berrosa dezaketela gorputz ebaindu hori.
frankisten mesederako asmatutako lege arauak desegin eta gerra eta diktadura krimenak auzitegietara eraman ahal izan bitartean. Horregatik, ez daukagu eskubiderik bake sozialaren izenean, batzuen memoria urritzeko eta aldi berean, beste batzuena urri ezina dela aldarrikatzeko. Lotxagabegia litzateke agrabio konparatiboa. Horregatik, ez daukagu eskubiderik belaunaldi berriei beren orainaldia ulertzeko giltza importanteenetako bat ukatzeko. Larriegia litzateke utzikeria. Heldu gara bidaia honetako 3. geltokira. Datzan izenekora. Hobien mapa. Bertan, Araba, Bizkai, Gipuzkoa eta Nafarroan 36ko gerrak utzitako zuloaren neurria ematen da. Argentina izan beharrik gabe, hemen ere baditugulako gure desagertuak. Eta ez bat, ez bi, ez 3. Berdin aldigu. Frankistek aspaldi asmatutako formula da. Hobiak irekitzea, zauriak irekitzea omen delakoa. Bazekiten hobiak irekiz gero artean bizi ziren lekuko zuzenen ahoak ere ireki zitezkela. Eta beren izenak herri memoriatik ere ezabatu arte, ez zutela benetako krimen zuriketarik, amnistiarik erdietsiko. Seguru algaude ez dutela beren helburua lortuko? Zenbat hezur eta mututasun kabitzen da bizikidetza metro kuadroan? Webgune honetara sartzeak eta bertan aurkituko dituzuenak zenbateraino ezagutzen zenituzten ikusteak, sortuko zaizkizuen sentimenduak sentitzeak lagun dezake galdera horiei erantzuten hasteko. Baita Legarreako leizezuloan desagerrarazitako Juana Josefa Goñi Sagardiaren eta bere 6 seme-alaben ahaidei aurten bertan irakurritako hitzek ere. Krimen haien erantzuleak jakiteko behar individual eta kolektibo aldarrizkatuz. Hala zioten urriaren 33ko berrian. Oraindik isiltasunaren legea dago. Oso gogorra da onartzea norbere arbasoek horrelako zerbait egin zutela. Hala ere, dakitena esateko eskatzen diegu. Ziur norbaitek badakiela guk dakiguna baino gehiago. Eta pentsatzen dugu ona litzatekela ez guretzat bakarrik, baita haientzat ere. Herriarentzat eta norberarentzat. 4. geltokia. Ganbaratik. Ez gaudelako ganbaratik jota. Garai bateko kontu ez beteta daudelako oraindik ere ganbara asko. Objektu kuttunak, erretratuak, zeluloide puskak, ezkutuan irakurtzeko bertsoak eta sukaldeko epelean ahoz gora kantatutako kantak. Jazarpen urte luzeetan ez erotzeko eta ez ahanzteko botika eraginkorrak izan ziren pitxiak denak. Hemen da 5. ere. Ateratzeko zorian. Memoria berreskuratzeko ahaleginen plaza. Ahalegin hori debekatuta zegoenean ere lanean aritutakoengandik ikasteko. Esperientziak trukatzeko. Non zer bilatu jakiteko. Nork zer aurkitu duen zabaltzeko. Topagunea, komunikabidea, edabidea. Hauxe bidaia. Bertan goza dezazuen Jon Rejado, Mikel Peruaren Ahansa, Josean Apestegia, Lara Madina Beitia, Pello Urtzalai eta ni neu aritu gara lanean Berriatik. Ederra izan da bidaia hau prestatzeko bidean aurkitutako jende zoragarri guztia ezagutu ahal izatea. Gehiago ezagutu asmotan gaude. Uigetiteko langileak lankide izan ditugu. Eneko Delamo, Josu Txueka, Iñaki Egaña, Gotzon Garmendia, Iñaki Goiogana, Jimmy Jimenez, Roberto Querexeta, Emilio Majuelo, Fernando Mendiola eta Joseba Tapia berriz aholkulari. Eskerrik asko denei. Baita Jose Luis Zumetari ere, oroiteriako mamiari Gernika izeneko azal ederra janzten usteagatik. Eta Iban Urizar Amoranteri, oroiteriaren berri jakin gabe, Arkaitz Kanoren hitzak hartu, oroimenaren fruitu kanta sortu eta orain guri erabiltzen usteagatik. Eta Arantzadiri eta Euskadiko Artxibo Historikoari, beren liburutegia eta agiritegia erabiltzen usteagatik. Eta Francisco Etxeberriari, Ganbaratik ataleko kuttunak saila osatzen laguntzeaz gain, etxean gordetako kuttun propioak denokin partekatzeko prest agertzeagatik. Eta Mentxu Alkorta, Xabi Bandini, Leire Bilbao, Jon Enbeita, Michel Etxekopar, Jesus Mari Irazu, Labasu,
Maite Larburu, Xabier Montoya, Mursego, Miren Narbaiza, Mertxe Oliden eta Joseba Tapiari aspaldiko gerra minei boza eta doinua emateagatik gaur, ahoz gora sailean, beren etxeko sukalderaino sartzen utzita. Bukatzeko eta ezinbestean, eskerrik asko oroimenaren soka eten ez zedin ahanzturaren katea hausten gaur arte aritu diren guztiei. Gogo eta plazer baduzue, eskura daukazue soka horri heldu eta gurekin abiatzea. Esan dizuet lehen, webgune hau ez dago bukatuta. 36ko gerraren memoria berrosatzeko lana alerik onenak emateko dago oraindik. Horretan ari da lanean 11 eragile. Denen bidaide bihurtu nahi luke plaza honek. Abia gaitezen elkarrekin beraz. Aholku bat. Oroiteriara sartzean, erreparatu iozue sartu orduko entzungo duzuen kantari. Datorkizuenaren arrastoan jarriko baitzaituzte. Hala dio. Oroitzapen batzuk gordinak, gordin eta egosi ezinak. Helduegi bada ez da askoz hobe. Usteltzear dena ez da askoz hobe. Fruitu batzuk esku-eskura, ez hartzea da zure ardura. Beste batzuk adar altuenetan, gora eta gora zoazaietan. Fruitu gabekoak badira, adar antzuenetan distira. Zuaitzetik noiz eroriko zain, zuaitzetik noiz eroriko zain. Oroimena, lurrean dagoen fruitu bat, ustekabean topatua. Mailatuta dago bidean bertan, oroitzapenik gaiztoenetan. Gertu, nahi zenukeena urrunen. Bila joan gabe da hemen. Deus ez da nahi duzunean erortzen. Ez duzu aize entzungo erortzen. Oroimena da fruitu bat. Izan dadila oroiteria ere, oroimen aleen ongarri xumea. Memoria heldutasun kolektiboaren fruitu bilakatuko den arte. Mila esker, danoi etortzeagatik eta bideide izatekatik. Eta orain, nola denboraz oso urri gabiltzan edo justu, galdera batzuk bota ditugu eta lehendabiziko galdera sortu zitzaiguna, oroiteria hau pentsatzerakoan da, baina zertarako bada oroimena? Zer egin behar dugu memoriarekin? Eta galdera hori bota genion Emilio Majelo historialari eta aditu apartai, zurikeriari gabe. Torri mesedez da. Zurea da hitza, Beno, arratsalde on denori, entzuten da, ez da. Arratsalde on etortzeagatik, eta eskerrik asko, horlako mandatu bat luzatzeagatik, Magoia, berez etortzen naiz nire etxera, orain arte mantentzen den etxe hau nirea dela, duela 2 urte eskaz oraindik hemen urte oro ezertzen ginela, berrian. Eta Amagoiak botatzen duen, edo luzatu duen galderari zer egin memoria historikoarekin. Memoria historikoarekin gauza asko egin daiteke. Eta ziurazki denok honetaz irakurri dugu, entzun dugu, eta gauza asko dakigu. Ni horretaz ez naiz geldituko. Zer dakigun bakarrik horretaz pizka bat komentatuko dut, baina argi eta garbi, niretzat memoria historikoarekin egin behar dena dira gauza bat edo bi gauza besterik ez. Orain arte ondo egin duguna, aztertu eta bigarrena kopiatu edo repikatu. Dudari gabenik hitz egiten dudanean hitz egiten ari naiz Nafarroako kasuaz. Besteak ezagutzen ditut. Baina bereziki gurea nahiko landuta dugunez,
gainetik pasako naiz, esan dudan bezala, eta komentatuko dut orain arte ondo egin dena zer den. Orain, memoria historikoaren egoera Nafarroan, dagoen tokian egoteko dudarik gabe. Gauza asko egin direla azken hamarkadetatik orain arte, eta orokorrean, ez dugu orain azalduko zergatik, baina azken finean emaitza oso emankorra izan da. Emankorra 3 faktore edo 3 alderdi elkarturik eman direlako duela urte gutxitatik ona. Lehenengoa, ikerketa. Bigarrena, memoria historikoaren elkarteak edo elkartetako jarduera. Eta 3. eta berriena, duela oso urte gutxitatik ona, instituzioetako lana. Orain dugun egoera ona dela. Ona baldin bada, nire ustez, eta dudari gabe, horretaz ez dago niretzat eztabaidatzeko gauza garrantzitsurik, 3 elementu hauek uztartu egin direlako. Elkarteek betidanik defendatu dute, egia, justizia eta erreparazioa, hori deno dakigu. Baina egia defendatzeko ikerkuntzari gabe ez dago modurik. Eta Nafarroan ikerkuntzaldetik gauza asko egina genuen. Eta instituzioek dudari gabe ere bere lana nik uste dut erraza izan dutela azken urtetan, baina gai izan behar da hori egiteko, ikerketa bultzatu dute eta justizia eta erreparazioei bidea emateko zenbait ekimen interesgarri sostengatzen ari eta bultzatzen ari dira. Nafarroako memoria historikoaren egoera zehatz-mehatz. Badira ikerketa proiektuak. Ikerketa proiektuak. Ez bakarrik personalak, baizik eta, edo baita ere, taldeko ikerketa proiektuak. Dakizuen bezala, hilobien mapa egina dago, orain ikusi da, Magoiak hor jarri duelako. Nafarroan ere badugu Nafarroako memoria historikoaren fondo dokumentala ditzen den hori. Bueno, fondoa ditzen da, fondoa baino askoz gauza gehiago da. Eta hor dago zutabe handi bat memoria historikoaren garapen honetan. Bereziki azpimarratu nahiko nuke deitzen duguna memoria historikoaren legea. Duela 3 urte, azaroan, 33an, aprobaturik izan zera. Horrez gain, edo lege honetatik tira egin denez, gobernuak bultzatu du, simbolo frankisten errolda bat egitea, memoriaren tokietako errolda bat egitea, prentsan ikusi denez, eta gure berriak oso ondo azaldu duenez, omenaldi duinak egin dira. Kargu publikoei, akatuei, maizuei, eta bar, eta bar. Orduan, emaitzak. UPNA, NUP, elkarteak, Nafarroako parlamentua, Nafarroako gobernua, Iruñako udala. Bizitza ez da kolore arrosaz, baina orain dugun panorama edo egoera hau dudari gabe duela 2, 3, 4 urtetik ona pentsa ezina zala. Ikerkuntzaz 2 aipu egin nahi nituzke duan. Dudari gabe eta garbi dago, orain arte egin dena bereziki gai aldetik gerra zibilean kokatzen dela. Baita ere frankismoa, baina bereziki gerra zibilean. Beste toki askotan bezala. Horre badu bere alde ona eta bere muga. Eta ikerlari moduan ere bigarren aipua. Eta hau askotan azpimarratu nahi dut eta azpimarratzen jarraitzen dut. Metodologikoki oso zorrotz izan gara ikerkuntzan. Hitz egiten dut fondo dokumental horren zuzendari bezala, baina baita ere nire adiskideak eta lagunak bere liburuak argitaratu dituztenean, metodologia aldetik oso zorrotza izan da. Metodologia ez da bakarrik zera
erudito bat, zera metodologiko da abstraktu bat, badu bere irakurketa politikoare. Eta horretan, nik uste oso sakonak izan garela eta jarraitzen dugu izaten. Esaten nuen, bi gauza, esan nahi nuela, alde batetik, azterketa bat, oso deskribaturik izan da. Nik uste hor daudela emaitzak, lehen agertuko dira gure aurtengo proiektuaren emaitzak eta fruituak, dakit, ibiliko gara orain gure fondoan, hemendik gutxira agertuko diren ja 20.000 bat espediente personal. Horretarako nik uste lan ederra egin dela. Jakin behar da, beste pila dugula oraindik erreserban, zen metodologikoki oraindik ez gara, edo ez garelako ausartzen gauzak dauden edo jasotzen ditugun bezala azaltzeko. Baina beno, hori da egiten ari garena, gauza asko. Hor daude bizitak, hor daude galderak, hor daude txostenak, hor daude harremanak, elkartekin, instituzioekin eta bereziki artxibategietako arduradunekin. Baina nik, aukera ematen didazuen ez gaur honetaz hitz egiteko aprobetxatuko dut nire etxean ere zerbait gehiago aipako. Eta esaten nuen orain arte ondo egin dena aztertu behar dela, baina baita ere errepikatu horretan arituko naiz pixka bat. Eta nire ideia oso garbi dago, askotan ja esan dut, banoa, idei hau fintzen eta beste modu batez agian formulatzen edo adierazten. Baina ideia oso garbia da. Orain arte, gerra zibilari buruz, 30. hamarkadako historiaz, frankismoan, gero eta gehiago ere, ondo egin badugu lan sakonak egin behar baldin badira, hor baldin badira sakonako monografiak, zergatik ez egin gauza bera beste historiako kasuekin. Eta horretan, Euskal Herriko historian, ez bakarren Nafarroakoan, Baskongadetan nik uste ere bai, zergatik ez aplikatu. Zergatik ez aplikatu lansakonak, monografia sakonak, proiektu sakonak, taldeko proiektuak, taldeko ikerketak, instituzioetako laguntzak, eta bar. Eta bereziki, metodologikoki, zergatik ez sartu egungo historian, edo duela 30 urtetik ona, dugun historian zergatik ez aplikatu, beste kasuetan aplikatu duguna eta emankorrak eman dituen metodologia. Zergatik ez uztartu ikerkuntza gehi elkarteetako bultzada eta baita ere instituzioetako ekimenak. Transiziotik gaur arte izan den indarkeri politiko-sozialari, zergatik ez aplikatu? Zergatik ez aplikatu? Zergatik ez sartu, ez 60-tik, 75-tik, 78-tik, gaur arte izan den eta den indarkeri politiko eta sozial gaian, zergatik ez aplikatu metodologia eta ikerkuntzan aritu garenean erabili ditugun metodologiak. Monografiak behar ditugu. Ez nahaztu eta ez ahaztu. Euskal Herriko transizioko historia egiteke dago. Frankismoaren historia egiteke dago. Badakigu artikulua direla, liburuak argitaratu direla, baina nik, esango nuke eta sartzen naiz esatera, beste zonaldetan askoz gehiago landu dela epe historiko hori. Mila sortzen da ezberdintasun handi bat. Zeregu adibidez gure urrezko gailua, gure fondo dokumentalean dugun datutegi ez bakarrik erraldoia, baizik eta oso emankorra eta erabilgarria. Hori egiteko dudari gabe ez zela gehiegi eztabaidatzen gerra zibilan gertatu zenaz. Badakigu. Hildakoen kopurua eta, baina gerra askoz gehiago da. Baina berez transizioari buruz ez dakigu gauza gehiegi. Ez dakigu prozesu politiko eta sozialetaz hemen gertatu zen gauza askoaz. Ez dakigu ez gehiegi
izango nahiko gutxi dakigula. Alderaketa eginda. Ikerkuntzari ekin behar diogu, monografiak, memoriak, dokumentuak. Historia ez da egiten bakarrik egunkari batzuk irakurtzen eta datu batzuk horrateratzen. Edo, datu orokor, edo datu gordinak hartuta hor zerbait gehiago izaten. Eta zergatik izaten du pena, edo penaz. Zeren, Nafarrako Gerra Zibilari buruz asko dakigu. Baina asko dakigu ere, bere garaian eta nahiko berandu zen, edo nahiko berandu zen arren, ahozko historia asko erabili zelako. Eta ahozko historia hori erabili zenean, 84an, 5ean, 6ean joaten gara, hemendik atzerantz duela 30 urte, oraindik batzuk bizi ziren eta burua ondu izanik, gauza asko kontatzen zuten. Eta gure errepresioaren historiako zutabe bezala dugun liburu famatu hori, Navarra 1936. Berez liburu horrek duen meritua izan zen justu ahozko historiaren bidez, ezinezkoa genuen gauza asko jakiteko berreskuratzea edo berreskuratzeko gai izan genuen. Eta aukera izan genuen. Ja, berez 50 urte pasata ziren. Mesedez, zergatik ez erabili ahozko testigantza eta ahozko historia gure historia berriarekin. Oraindik bizi dira borrokak sozialetan egon zinen personak. 60. hamarkadan duela, gutxi irakurtzen ari ginen, orbandaz, grebako, eta oraindik badira lekukoak. Zer esango nuke nik 70. 80. hamarkadetako personas eta testigantzaz. Hori ezin da utzi pasatzen, ezin dugu beste 50 urte pasatzen utzi behar, gero ez dakit nola eta noiz testigantza horiek berreskuratu nahia. Esango didazu edo agian baten bate pentsatuko du, oso erraza da. Erraza da zeren zergatik. Gerra zibila ikertzeko arazo handi bat izan dugu artxibategiekin. Poliziaren artxibategi ez dago zabalik. Zer pentsatzen du norbaitek? 80. hamarkadetako gertakariaz Guardia Zibilaren artxibategi irekita izango dela. Hori inozo izatea da. Berez, 30 urte. Duela 80 urteko historia berreskuratzeko erabili genuen tresna, orain erabiliko bageno, kriston fruitu emankorra jasoko genuke. Are gehiago metodologia aldetik gauza asko ikasita dugulako. Ahozko testigantzak ezinbesteko iturria dugu historia berria jasotzeko. Pertsonalki, instituzionalki, akademikoki, egia, memoria historikoaren lelo hori landu behar dugu. Eta egia ez da bakarrik orain oroiterian, nahiz eta hori izpide izan eta gure gaur elkartzeko gai izan, ez da bakarrik gerra zibila. Memoria historikoaz ari naiz. Eta memoria historikorako duela gutxiko gertatutakoa hori ere memoria historikoan dugu. Egia landu behar da. Ez naiz orain sartuko errelatoren borroka, gora eta bera eta bar, baina azken finean ez dago borrokarik, ez badago errelato bat baino gehiago. Errelatoak izan behar dira. Frankismo garaian baziren, agian norbaite pentsatzen du, gaur egun posiblea dela errelato bat egitea inozo, baina egin behar da. Eta hor ditugu, lehen aurkitu ez genuena. Nafarrako nekazaria akaturik izan zirenean, ez zuten ezer utzi idatzirik, ez zuten idazten, dakiten, edo jakiten. Ez egon modurik jasotzeko, ez programak eta funtzionatzen zuten beste modu batengatik. Berez gaur egungo borrokalariek gauza asko utzi dute. Idatziak, bere familietan ere, bere iarduretan ere, baina artxibategietan ere bai. Ahozko testigantza
memoria historikoa lantzeko ezin dugu ahaztu. Egokitzapena edo moldaketa bat egin behar da dudarik gabe. Gerran aritu gara orain arte, frankismoan agian batzutan, zenbat hildako desagertu eta hori izan da orain arte gure kezka eta da. Baina, esaten nuen bezala, gerrari buruz nahiko genekien, errepresioarena kenduta. Hori badakizu, historialari asko, esaten duela errepresioarena ere jakina gene hori gezurrutza da. Gerra zibilari buruz asko dakigu, lan asko gintzen ja 70. hamarkadan. Errepresioari buruz inolaz ere. Errepresioari buruz esan nahi dut ikerketa orokorretan. Berez Nafarroako kasua izan zen, agian 80. hamarkadan 3. Katalunia eta Kordobako kasuak azterturik izan eta ondoren, gure izan zen lehengoa, baina estatu mailan nik ez dut gauza garrantzirik ezagutzen. Baina jarraitzen du nire gaiarekin. Oraingo arazo politiko-sozialaz asko ikertu behar dugu. Ahozko historia aipatu dut. 70. hamarkadatik gutxienez aurrera gure memoria historikoa landu behar da. Memoria historikoaz aipatzen ari naiz, baina azken esaldi honetan beste gauza berri bat esan dut. Gure memoria historikoa. Eta aurrera jarraitu baino lehenago, hemen dago gauza niretzat sakon bat. Zeren adinarengatik orokorrean. Gu hitz egiten ari gara gure gurasoen belaunaldietako edo belaunaldiko oroitzapenaz. Baina gure seme-alaben memoria historikoa edo entzuten diguna ez da bakarrik Aiton Amonarena, da gurasoena. Imaginatu gurasoek edo gurasook bakarrik aipatzen dugula Amonaren edo Aitonaren kasua. Oso polita da. Ikaskuntzako zentroetan asko lantzen da. Zure Amona nola bizi zen baserria? Edo Herriberako kasuan. Zer egiten zen edo jaten zuten da? Eta gurasoen memoria historikoa nun gelditzen da. Gure memoria historikoa edo horren parte txiki bat izanen da gure gurasoena. Baina gure seme-alabena, bere Amon eta Aitonarena agian historia aurreko gauza bat bezala jasoko dute. Hurbilena, lotura emango diona, zentzua baldin badu memoria historikoak, izanen da dudari gabe hurbileko esperientzia transmititzea. Eta hurbilena da bere gurasoena. Horregatik hitz egiten dut, eta gustatuko litzaidake gure memoria historikoaz hitz egitea. Belaunaldien arteko lotura ez galtzeko. Memoria historikoan arduratzen ari diren edo lantzen ari diren elkarte guztietan, ez da beharrezkoa ikerketa soziologiko sakon bat egitea. Ikusten da adinaldetik, ze persona diren, ze militantzia eta voluntarismoa beharrezkoa dela, baina aritzen diren, eta berezik ikusten da ze motako gaiak lantzen ari diren. Ez dago, gaztedirik, instituzioetatik, kezkaturi daude, nola lotu, nola transmititu, nola... Dudari gabe, lotura bat eman behar diegula, edo eman behar diegula belaunaldi berriari. Egungo gurasoek bere seme-alabei jakinarazteko pasa duguna. Ni pasa litzaioke norbaiti etxean ikusi dudana edo bizi zutena, baina niretzat oso garrantzitsua da jakitea. Nire seme-alabei jakit dezaten zer pasa dugun guk. 70., 80. hamarkadetan. Bestela oso zaila egiten zait lotura afektibo eta zuzena, sentikor eta logikoa ere haiei pasatzea.
Gaztediarentzat 70, 80 hamarkadak, zuek izango dituzu ere agian beste ikuspegi, ez dira inolaz ere ulergarriak. Galderaren bat egiten duzu klasean. Ez Aznar, ez González, ez Suárez. Hori da, esaten nuen bezala, historia aurrea bezala. Eta hemen dator beste gauza, eta agian guretzat horrela somatzen dunik, gutxienez, oso zaila egiten zaigu onartzea mundu berri baten barruan murgildurik gaudela edo gaituztela. Sartu gaituzte. Gure munduan agian ordu zaldi moduan gaude eseritak. Alde batetik eta beste alde batetik, hor dugu hanka bat alde bakoitzean. Baina jende gazteentzako dudari gabe mundu berri batetan bizitzen ari direla. Ideologikoki, baloren aldetik, politikoki funtzionatzeko modurik, hiztegi aldetik, gero eta zailago gertatzen zaigu, edo zaie, helduei, seme-alabei edo gaztei azaltzea zer den demokrazia, zeren gure garaian beste gauza bat ulertzen genuen. Zer esango nuke iraultzaz, edo ideologiaz, edo militantziaz, edo politikaz. Eta nik uste oso zaila egiten zaiola jende askori, gure adineko, jende askori hori ulertzea. Nik ez dut ez da kezka bat ere. Mundu berri batetan murgilduri gaude, erreferentzia aldetik, esaten nuen bezala, hiztegi aldetik. Orduan, nola kate horriekin eta transmisio horri luzapena eman? Dudarik gabe gure esperientzia hitz egiten. Gu gaude ziteltzait horretan, alde batetik, Bigarren Mundu Gerratik edo lehenagotik etortzen zen munduan, hor eziturik izan gara, ideologikoki, kulturalki, baina orain dudarik gabe beste mundu batetan gaude. Baina horrek ez du esan nahi, azalpen logikorik egin ez denik, edo egin ezin denik. Bagoazen kontatzera gazteei, seme-alabei, ze logika izan dugun gure esperientzia. Logika ez da agian izan behar positiboa edo eskorra izan behar. Baina logikoki funtzionatu du eta ulertzeko grina eta egin behar hori hor dugu. Zentzu bat eman behar diogu. Egon den egoerari edo bizitutakoari. Gauzak ulertzeko, azaltzeko, azken finean arrazionaltasunean sartzeko. Zaila dirudi batzutan. Baina nik uste dut hori oso garrantzitsua dela. Eta ez bakarrik etortzen diren belaunaldientzako egin beharra delako, baizik eta gu geuk, biziri gaudela eta debateetan sartzeko tresnak behar ditugulako. Eta ez badugu ondo ulertzen gertatutakoari, edo guri gertatutakoa, zaila ikusiko dugu bestei pasatzea eta azken finean gure memoria historikoa hor bere tokian kokatzea. Kontatuko dizut beste gauza bat. Gaur egun modu orokorrean, Espainian gutxienez, memoria historikoaren garapena asko dakizue hau ziurazki. Baina memoria historikoaren garapena elkarteek bultzatu dutena eta ikerlari askok ere bai, eta ekimen batzuk izan dira horren alde, asko dira. Baina kolokan dago. Espainian, memoria historikoaren garapena eta bilakaera kolokan jarri dute. Eta jarri dute toki askoetatik. Ez dira bakarrik, esango genuke, batzuek ordainduta izan direla gauza batzuk esateko, ez nahastu eta ez ogertu. Akademikoki, gero eta historialari ospetsu batzuek defendatzen duten orain arte gauza arraro bat, gertatzen zaigun, edo iruditzen zaigun gauza arraro bat. Memoria historikoa azken finean erabiltzen ari dela, literalki esaten dut, Bigarren Errepublika
izan zena, akritikoki defendatzeko. Zeuk, hemen, Gaztelan, edo Madrilen, edo Andaluzian dauden memoria historikoaren aldeko mugimenduek, defendatzen dute bakarrik Bigarren Errepublikaren esperintzi hura defendatzeko, baina modu akritikoki. Literalki diot, hildo hortatik jarraituz, 1951ko erregiminaren defentsa transizioaren lorpenak gutxitzeko erabiltzen da. Hau da, memoria historikoa gaur egun operazio politiko bat da, 1978ko, esaten den bezala, erregimena edo demokrazia konstituzional edo monarkia konstituzional hau egurtzeko. Eta horregatik defendatzen da 1951ko erregimena. Baina berez, erregimin hori deitogarria da, oso kritikagarria da, literalki. 1951ko konstituzioa ezen konstituzio demokratiko bat izan. Hori berez izan zen erregimin parlamentario sasi demokratikoa. Zergatik, konsensuan, kontuz terminoekin, konsensuan ezelako oinarriturik izan. Azken finean, gehiengo artifizial batek, beste Espainiaren erdia jarri izan zuelako bere nagusitasuna. Azken finean, Bigarren Errepublika erregimin bezala, ezen gauza polit bat defendatzeko edo goraipatzeko, justu kontrakoa. Ondorioa, memoria historikoaren bultzatzaileek nahi dutena da 1978ko konstituzioa kolokan jarri, eta orain arte, bizikidetz polita hau, orain arte izanten duguna, bertan bera botatzea. Batzu izaten dute bipartidismoa. Baina berez, izango da konstituzioa. Hori da zentzua eman diona Espainiari eta Espainiarrei. Memoria historikoa eragiketa interesatua besterik ez da bipartidismoarekin bukatzeko. Hori da Espainiako zentro edo gune akademiko askotan, ez modu orokorrean, baina pisu handiarekin defendatzen ari dena. Bi aipu honi buruz. Lehenengoa, Bigarren Errepublika, esan dudan bezala, erregimen sasi demokratikoa baztertzailea, iraultzaileen eskutaleku besterik ezen izan. Nire iritzia, orain ez du merezi honetaz agian gehiago jarraitzeko. Historiografikoki, baina kontutan izateko, horregatik aipatzen dut. Historiografikoki interpretazio hori defendatzen dutenak, 30. hamarkadako historia berez desegiten da. Orain arte defendatu den ikuspegi ezberdin askotatik, 30. hamarkadako diskursoa, azalpena, justu kritiko hauekin desegiten da. Eta horrela, ez da arazo komplexu bat, 30. hamarkadako historia. Liberalismoa, demokraziaren kontrako Europatik zetorzen mugimenduekin, ekonomikoki, krisialdi ekonomikoari eta, baina hauen aburuz arazo komplexu hori desagertzen da. Hemen, aztertu behar dena da. Diskursoak, Azañarena, Largo Caballerorena, Prietorena, eta bar. Haien asmoak, ez ekintzak. Haien programak, hauteskundetako emaitzak, bere haien ideologiak eta bar. Nire ustez, historikoki gauzak aztertzeko metodologia oso tradizionala eta zaharra da. Baina berez jarri dute berriro orgoian. Zergatik aipatzen dut, ez gaude historiografian orain klase bat ematen, Agian ere, 1978ko konstituzioa eta transizioa aztertzen ari direnak, agian gauza bera egiten ari dira. Hemen ez dago azpiegitura ekonomikorik. Ez dago harreman ezberdinetako indarrak nazioartetik datorrena edo
Ez, hemen bakarrik aztertu behar da. Konstituzioaren testua, sinatu zituzten personen biografiak, haien protagonismoa, haien programak, eta bar, eta bar, eta bar. Ez dago, paralelismo hori ez da butzala, nire ustez. Sartzen gara orduan, hirugarren asuntoarekin. Transizioa. Txegiten ari gara, transizioaz. Baina ni galdetzen dut. Eta galdetzen dio nire buruari, ze motako transizioa. Memoria historikoa kontra ala alde egin alduen edo jo alduen ala ez 78ko konstituzioaren kontra hori da transizioaz. Edo hitz egiten ari garen transizioa. Memoria historiko hori beharrezkoa da errepresioaren hutsuneak adierazteko ala ez. Transizioa hor erdian jarri ala ez jarri. Esan nahi dut, naiz eta agian orain pizkat abstrakturik izan edo aipatu, nire ustez hitz egiten ari den transizioaz ez da guk bizi genuen transizio politiko prozesua. Eta ikusi dut hitzaldi askotan. Nafarroan, klasetan eta bar. Askotan. Normalean, kanpotik etortzen direnek, haien aburuz egiten dute transizioaren inguruan analiziren bat, beti dira analizi orokorrak, beti dagoen bibliografia aldetik, hor agertzen diren kontzeptuetatik, sostengaturik edo oinarriturik, baina nire galdera da, hori izan zen Euskal Herrian bizi izan genuen transizioko prozesua. Edo nahi gabe prozesu politiko espainiar oso edo orokor hori gurea aztertzeko erabiltzen ari den. Eta hori erabilita, niri kezka asko suertatzen zait. Gure 60. hamarkadatik aurreko tartean dugun memoria historikoa. Eta dakigun historia orokorrean ez da hain erraza sartzen eta kokatzen. Badira liburunak, gero eta hobeagoak, transizioari buruz. Euskal Herriko zerbait izan bazen hemen, gauza berezirik ez da inun agertzen. Nire ustez Euskal Herrian duela menderdi bat, justu 60. hamarkadan, prozesu berri batetan sartu ginen. Gu bizi genuena. Ez bakarrik ekonomikoki, garapen ekonomikoarekin, turismoa, zer, dibisak etortzen zirela, joaten zirela, eta bar. Ez bakarrik azpiegitura ekonomikoetan edo sozialetan. Hortan ez da bakarrik oinarritzen. Argi eta garbi niretzat. Sortu zena izan zen kontzientzia nazional bat. Bide askoz eta ezberdinez poliki zabaldu zena. Hori ez da agertzen Espainiako transizioko edo azken frankismoaren historian. 70. hamarkadarako, gutxienez bukaerarako, dudari gabere niretzat, Euskal Herrian subjektu politiko berri bat agerian zegoen 4 herrialdetan. Orain ez dugu astirik ere hori aztertzeko. Baina ikusten da, arlo sozial guztietan. Subjektu politiko hori ez da maila politikoan eta hor existitzen ziren erakundetan bakarrik islatzen. Inolaz ere. Zen prozesu sozial orokor bat. Ertz askorekin. Alderdi eta aspektu ezberdin askotan oinarritzen zena. Are gehiago esango nuke, aurreko gizartearekin, hau da, 36an moztu zenarekin, lotura handia zuen. Ez bakarrik gerran suertatu zen errepresioarengatik. Horretaz askotan idatzi da. El Correo, El Mundo, askotan, noizean behin, baina askotan. Esanez, hemen memoria historikoa lantzen dutenek bakarri dute helburu bat. Esatea, errepresio gehiago izan zela hemen, gaztelan baino.
Eta erdakiz ere, eta hori gezurrutza da, eta azken finean, eztabaida eraman nahi izan dute errepresaliatuen kopuru gaira. Nik uste dut ez dutela ondo ulertu hemen gertatu zena. Eta hemen gertatu zena, ez kanpokoek bakarrik, hemen gertatu zena izan zen nazionalizazio prozesu bat indarrandiz sortu zela 1896-tik, atxeran joaten naiz, eta indarrez 1926an mosturik izan zana. Erresistentzia, borrokak, erakunde berriak, arlo guztietan sortzen den borrokatzeko grina, badu ikuspuntu bat, badu lotura bat, agian haula, baina hor dagoena ere, justu belaunaldi aurreko hortatik gelditu ziren testigantzekin, esperientziekin, pertsonekin, eta bar. Lotura ez dago Gipuzkoan edo Nafarroan hildako asko izan zirela eta horregatik orain defendatzen ari gare justu kontra. Ez. Nazionalizazio prozesu bat edo nazionalizatze prozesu handi bat urrezko garai horretan mosturik izan zela. Eta kontzientea berezik izan zen, ez hemen izan ziren hildakoaz edo represaliatuaz edo bestera joan behar ziren personetaz. Baizik eta garbi ikusten zen nazionalizatze prozesu hori mosturik izan zela. Eta penaz esaten dut zeren. Justu nazionalizatze prozesu hori urrezko garai horretan, 1926an bukatu zena, prozesu politori gehien idatzi duena, justu agian ez da gai izan ikusteko 70. hamarkadan kolokan zegoena esen honek egin duela, elkarte erakunde honek egiten duena, baizik eta hango memoria, hango esperientzia, berpisteko gai izan zela belaunaldi berri bat. Hori da asuntoa. Eta hori da ikasteko behar duguna gero 70. hamarkadan suertatu zuena ulertzeko. Transizioa modu orokorrean azaltzen bada, edo azaltzen denean, gure memoria historiko hau, gure historia hau, ez da inolaz ere agertzen. Euskal gizarte batek ezin du bere burua ulertu, bere esperientzi historikoak ez baditu ondo ezagutu, aztertu eta transmititu. Zer egin behar den memoria historikoarekin? Justu landu, ez gerrakoa bakarrik. Gurea bereziki, belaunaldi berriek memoria horrekin nahi dutena egiteko edo aldutena egiteko. Bere esperientzi propioa izateko. Hori da asuntoa, hori da egin behar duguna memoria historikoarekin. 36an bukatzen den prozesu hori ondo ezagutzen dugu, jarraituko dugu, eta hor daude, hasieran aipatu ditugun, hori kasuan Nafarroko egoan eta beste tokitan ere, aruntzagoaz. Baina erronka nire ustez ez dago horretan. Baina tamainako lana edo lanari ekiteko egialdetik asko falta da. Elkarte aldetik ez dut ezagutzen, edo ez dago modurik hori modu trinkoz egiteko, eta instituzio aldetik esango didate. Nire iritzi oso laburrez esango dut. Okertu edo okertzen ari dira toki askotan politika, historia eta etikarekin. Hiru gauza ezberdin dira, lotura dituzte. Baina ez dago modurik politika, nire ustez, ondo egiteko, politika horretan etikak, kokatzeko, txertatzeko, ez badago egiak oso landutak izan, edo izan gabe. Ez dago modurik. Orduan, aukera eman didazu esateko, zer egingo nukenik memoria historikoarekin, bereziki gure memoria historikoarekin egin behar dena, azpimarratu nahi izan dut.
Eta orain, adiskide lagun honi, gure autore sariduna eta ospetsua, egin duen lan mardul honi bueltatzen, 36ko egoerako zerara, badago galdera zuzena, berak oso garbi izango du erantzuna zein den, baina 3.000 eta piko persona Nafarroan akaturik izateko, pentsa dezakegu ze motako azpiegiturak beharko ziren edo, ze baliabidek erabili behar zituzten. Jende horiek hiltzaileak jaten zutelako, kamioiak erabili behar zituztelako, kamioia gasolinarekin funtzionatzen zutelako, azken finean kobratzen zutelako, eta 3.000 persona akatzeko behar zen beste armada handi bat hori antolaturik izateko. Orduan, nik uste dut zure liburuan gauza interesgarri asko dagoela, Fernando hori izaten diot, nik uste dut zu interesgarri izango zela, horretaz ere nahi baduzu hitz egitea, infrastruktura, akatzeko persona bat, ez da, joan ziren etxe batetara, eta eraman zuten, hemen gauzak ondo landutak izan ziren, eta behar da baliabide asko. Eta berriro, eskerrik asko etortzeagatik, eta horren arte. Egin behar dutena da, orain, hori postaula baten datuak, aurkeztea, gogoeta sortzeko, eta gero nahi baldin baduzu zuen erantzun nahi. Bueno, arrastion, Emilio Majuelo berak aurkeztu dugu Fernando Mikelarena bera, dakizuen moduen lan mardule osatu dugu Fernando Mikelarena historialari beratarrak, Sin Piedad, limpieza política en Navarra, 550 horriko liburukote bat, eta Euskadi Sari ebe jaso dugu liburuek. Esan da, edo, importantzia handi emondako liburueri, eta, ina salduko dugu Fernando berak hobeto, lehengo berak hausnarketarako gako batzuk emongo deuz, baina nolabait mugarri beti zen da Fernandon lana, arreta imini deuelako Nafarroan 36ko gerrak itxi zeuzen biktimetan, baina baita biktimarioetan ere. Orduen liburu ausarta gisa aurkeztu deure historialari askok, eta berak ingo deu sarreratxu betoin, eta gero asmoa bada galdera erantzun bidez holango sola salditxu beteitia, eta horretan bebai entzule zauzienok parte hartu gureko baseunkie. Zera banuen, zerbait ere pestatua itxia, itxita gainera, oroimen historikoaren kudeaketaren gabezitaz, bion, nola magoiak eta inoak errandidate hori pixko bat dinamikoagoa izateko, nire orain egin behar dutena da datu batzuk aurkeztea,
neurtzeko nolakoa izan zen represio frankista bai Euskal Herrian eta baita ere Espainiako mailan. Eta datu horien arabera, espero du zerbait gogoetak sortzea zuen artean. Nun dago, orain. Ez que mugitu da. Nun dago, hau. Bai, bueno. Orain arkeztu behar dut datuak dire, Espainiako mailak provinziaka. Joder, ze trakesa. Eta, hemen agertzen diren datuak dire 20 eta 17ko provintziatakoak. Badire 5 zutabe, azutabean daude posildakoen kopuruak, bezutabean Fronte Popularari eman zioten votanten kopurua, ze zutabean daude Fronte Popularari eman zioten gizonezko votanten kopuruak, eta gero D eta E zutabetan daude Fronte Popularari eman zioten votanten hildakoen portzentaia kasu batean, eta gero gizonezko hildakoen portzentaia. Ikusten den bezala, Espainiako mailan badire bi motatako provintziak. Niri, posibilitzen zait, baire, provintzi batzutan, baire posildako kopuru batzuk oso altuak. Adibidez, Sevillan, 12.000 eta piko, gero Kordoban, 9.000 eta piko, Toledon, jaia 5.000, Granadan, 5.000 eta 500, Zaragozan bertan, 6.000, eta bar. Eta, baina, badire ere, Nafarroan zeko, berze, provintzia batzuk, nun eskuina zen oso poterezua, eta ezkerra zen oso marginala. Eta argizekoa da, nola proportzionalki, provintzia, Nafarroa, Aragoiko eta gero Gaztelako provintzia batzutan, kopuru portzentaiak dire Espainiako hegoaldeko binon asko altuagoak edo antzekoak. Adibide, Nafarroan Fronte Popularreko gizonezko votanten artean, posildakoak izan ziren 16%, Valentzian 16%,
jaia amaseia ere, gero Burgosen 12,8, Riojan bertan 11,2, eta Zaragozan 10,8. Gero beste taula honetan, aurkezten dut Araba, Gipuzkoa eta Bizkaiko datuak, hildakoen datuak, eta baitere aukera bakoitzeko botanten kopuruak. Hemen taula honetako kasuan, kontuan hartu behar da, Bizkaiko eta Gipuzkoako kasuetan badirela arazo meteorologiko batzuk, importantena eskautu zen botanten kopurua. Arabako kasuan, hildako gehienak ezkertiarrak izan ziren eta kalkulatzen aldiren proportzioak 3,6 edo 2,3 baloren artean estimatzen dira. Hemen, badire, bi estimazio bata. Webgune honetan agertzen dena, eta bertzia orain dela 2 urte liburu baten Gomez Graborena atitzen dena ere. Bizkaiko eta Gipuzkoako kasuetan Fronte Popularreko eta EAJ botanten kopuruak ekartzen baldin batugu, proportzioak oso txikiak kalkulatzen dira. Bizkaian 0,6koa eta Gipuzkoako kasuan 1,2. Baina, gran bezala, kontuan hartu behar da, hemendik jende uniz eskautu zela. Eskautu zela, Nafarroko iparraldean gertatzen den moduan. Bada historiografikoki, bada orain dela urte gutxi sortu den eztabaida bat, zen historialari batzuen ustez frankismoaren karbinketa politikoa ez zen esterminio bat, eta ikerlari horiek kritikatu dute, beraien ustez, bertze ikerlariek definitu duten, haiek izendatzen duten paradigma esterminista. Eztabaida honetan, ibili direnak ez dire ohartu edo ez dire ohartu nahi gizarte bat kontrolatzeko ez dela beharrezkoa intentsitate handiko bortizkeria garatzea. Errepresio murriztu baten bidez lortzen aldira ere errepresio egileek lortu nahi zuzten helburuak. Etsaiari zigortzea noski, baina baita ere biztanleriari beldurtzea eta ikaratzea errepresio egileen alde biztanleria mobilizatzea, talde errepresio egilearen indarra erakustea eta errepresio egileen finanziazioa bermatzea.
Kalibas izan da gerra zibilitako bortizkariaren logikari buruzko aditu handiena. Bere ikerketa egiaztapen batetik sortu zen. Nola Greziako gerra zibilan edo edozein gerra zibilan zonaldeka ikusten diren maila errepresibo ezberdinak. Kalibasen arabera maila errepresiboaren, gradazioaren, giltzarrea errepresigileen borondatean kokatu daiteke. Hemen ikusi dugu nola adibidez, estatuko mailan, ikusten da gradazio hori. Nafarroako kasuan eta berze probintzietako kasutan ere aurkeztu dugun balore horiek adierazten digutena da frankisten garbiketa politikoaren giltzarria, golpisten krudelkeria eta borontate zigortzailea izan zela. Ez dakit nun kokatzen alden esterminio bezala kontzeptualizatzeko garbiketaren maila. Baina, adibidez, Nafarroko kasuan, 6 ezkerterritatik bat erail zituzten. Eta probintzi haunizetan, 10% ere superatu zen, gainditu zen. Nola kalifikatu alden, nola izendatzen alden garbiketa politika hori, esterminio, eskarmiento erraldoia, ez dakit minon, baina nik uste dut ezen holokausto, nazien holokausto bat antzeko esterminio binon, baina nik uste esterminio hitza erabiltzen aldela. Bertzaldere hemen agertzen dire adinetaz sartagudako datu batzuek. Kontuan hartu behar dugu, probintzieteko datuak erabilezkero gure ikusmena baldintzatua dago. Segurazki, adinetaz ikertuko bagenu, gure ikusmena aldatuko lizateke. Hori ikusten da, hemen, Sartagudako kasuan, Sartagudan 1.500 biztanle ziren, eta horietatik izan zen, 84 izan zen hildakoen kopurua. Fronte Popularri botza eman zioten gizonen 140 hil zituzten. Hemen ikusten da, taula honetan, nola korte batzuk 25 eta 34 urteen artekoek bereziki gehiena gainera espostuak eta nola sufritu zuten sarraskia, hemen ikusten da, adibidez, 61-batetik 25 hil zituzten eta 50-tik 25 hil zituzten ere adin horretan. Eta jornaleroei dagokienez gauza bera gertatu zen. Adin horretako jornaleroak
erabateko sarraskia sofritu zuten. Eta, bueno, datu horiek nahi nintuen erakusi, ikuspegi orokorra bat izateko. Ikusi dugu honek datuek, eta aipatu dozu lehen bebai, hori ahalbidetzeko konplize sare bat, edo jazarpen hori ahalbidetzen zuen konplize sare bat egon zela Nafarroan, eta zeuzelan zuk egin dozun ariketa izen da hori destapeu, zure liburuan hori egiten ahalegindu zara, eta guri historiografiatik sinestarazioi digute orain arte, eta igual sinplekeria bada, baina nik historia ikasi dudanean ere sinistarazi izan didate, hori Nafarroa berehala lerrokatu zela altxamendu militarraren alde. Eta zuk nolabait eman nahi izan diozu beste esan nahi bat, Nafarroa lehena izan zen esaldi horri zure liburuan, apur bat igual sartu zer nolako sare hori edo konplizen sare horren garrantzia, zea jakitun garen, eta zer nolako tabua apurtzen duen liburuak. Bai, hemen bertan ikusten den bezala, jaia mila hildako izan ziren, oitikan, Nafarroan, Fronte Popularreko gizonezko botanteak bakarrikan ziren, hori 17.000, eta oitikan kalkulatzen alden proporzioa zen estatuko lehena. Eta horregatik eman nion hori buelta semantiko, aipatzen duzun giro semantiko hori. Harritzekoa da, adibidez, Araba batean, bakarrikan izan ziren, 250 hildako estimazio baten arabera, beste estimazio baten arabera posirurunta-piko, baina Araba batean, Nafarroan zeko herrialde batean, azken finean, garbiketa politikoa izan zen asko aulaua, ez? Bi provinzi nahiko berdinak, azken finean izan zuten bat represio oso altua, eta beste represio bat asko murizagoa. Hor, bai Araban eta bai Nafarroan eta baita ere Palentzian edo Burgosen edo Valladoliden, Molaren bandoko agiriak eta instrukzio reservatuak ziren bete behar ziren aginduak. Orduan, Molaren aginduiek operatzen ziren telón de fondo bat bezala, bion azaltzeko Nafarrako intensitate alto hori nik uste dut arrazoi nagusia dela Nafarroako karlisten eta falangisten buruzagien krudelkeria.
hor dago nik uste du giltzarria. Eta aipatu izan dozu inoz, Nafarroako gizarteantzat kolpe politiko, morala eta etikoa dela zure lana. Bai, bueno, pues lau motatako ardunadunak begizten ditut nire liburuan. Lehenengo mailan, pues alde batetik agintari militarrak, gero beste bigarren maila batean karlisten eta falangisten buruzagiak, gero beste hirugarren maila Heriozako eskuadroiak osatzen zituztenak, adibidez, Benito Santesteban, Galo Gogoe, Zapestegia, Iruñako Posagilako eskuadra, Tuterako eskuadra beltzakoak, gero baita ere erreketen unitate bat, oain arte oso ezaguna, el tercio móvil izenekoa, eta gero beste laugarren maila batean laguntzaile anonimoen maila. Eta hor, jende pilo baten izenak, bat izen dire nire liburuan, nun parte hartzen miaketetan, atxiloketetan, zaindari gisako lanetan, eta kasu batzutan ere hilketetan. Gero, beste aldetik ere edan behar da erreketen eta falangisten buruzagien erakundetan nun kodeatzen zen errepresioa, hor ez zeuden bakarrikan ordezkari politiko batzuk, baizik eta ere ordezkari sozioekonomiko batzuk, elitetako ordezkariak. Adibidez, aipatzen aldira, izen batzuk, Jose Martínez Berasain, Victor Eusa, Esteban Ezkurra, Javier Martínez de Mayontin, Junta Central de Guerra Carlistako kideak, gero falangeren kasuan, aipatzen aldire, izen Nafarroko jefe provincial de la falange izan zena, odan zen Gari Baten Lucio Arrieta, eta gero ere medikoa zena. Nola? Medikoa zena. Gero, Urangatarrak ere hori biliziren, Uranga, Diario de Navarrako Konseiluko idazkaria ibilizen jefe de investigación y vigilancia buruko lanetan, eta orduan nire ustez, hori da, zuk aipatzen duzun esaldi hori, aipatuzun Fernando Mendiola, eta interpretatzen alde, zentzu horretan, Nafarroako gizarte maila diferenteko batzuk nola egondu ziren errepresioian implikatuta.
Izen zerrenda luze bat aipatu dozu oin bai, eta horri egotzi zaio zure lanak ekarri dola paradigma aldaketa bat, zentzu horretan lehen aipatu dugu ez, biktimak bai, baina biktimarioak ere aipatzeana. Ez da nahikoa paradigmatikoa, ja holango lan batek 80 urte pasa ondoren paradigma aldaketa bat ekartzea. Bai, baina hori, biltzen alden dokumentazioaren neurrian, ez? Emilio Berak aipatu du nola movimentoko dokumentazioa desagertarazi zuten, eta hori gertatu zen, justun 1977ko udaberrian, ezen gertatu ezakit noiz, gertatu zen justun transizio garaian. Gero, bertzaldetik ere, aipatu behar da, gobernu zibiletako delegaziones de orden publikoko dokumentazio guzia ere, orduan desagertarazi zutela ere. Nik erabili dut metodologia berezi bat. Gustatu dut adibide, Nafar konbatienten fitxeroko datu batzuk, eta kasu batzutan asumitzen zuten beraiek egin zutena. Gero ere izan dire oso baliozkoak ere Jose Miguel de Bariandearanek bilu zuten testimonioak, eta baita ere, Jose Mari Jimeno Jurioren elkarrizketak ati zen alden informazioa. Paradigma aldaketa hori nik uste dut beharrezko dela zertaz azken finean hildakoak ez ziren hil ezakin meteorito bat errendotik, baizik eta hiltzaileak eta biktimariak izan zirelako. Oso zaila da neurtzea zen nolako ardurak eta zen nolako konplizitateak izan ziren. Gero, literaturan ere, agertzen dire, gero testigantza batzuk, adibidez, Jose Mari Iribarrenen Jose Mari Iribarrenek adibidez aipatzen jo gauza batzuk, gero beste egile batzuk ere, kabio paradigma hori nik uste dut beharrezko dela zertaz. Ertzena zerrelatua ez da batere integrala, eta integrala izateko egitu behar diren elementu guztiak. Eta oin arte egin dan oroimen historikoan kudeaketa hori izan da partziala, elementu hori aintzat hartu ez delako, edo holan baloratzen dozuzuk. Eta alan bada, zergatik egin da orain arteko irakurketa partzial hori? Orain arte lan izugarria egin da, adibide, Nafarroako kasuan, orain dela urte unide, Jose Mari Jimeno Jurio, gero kolektibo Altafaiak egin zuten langatik, Emilio Berak egindako lanengatik,
beharrezkoa zen jakitea zenbat eta zeinek izan ziren hil dituztenak. Baina, hortaz aparte bada, aipatu duten gabezi hori, ez? Eta hori nola baiteko argitzea behar zen, eta nire saiakeran hori izan da nire helburua. Gai hau gehiago aurreratu da igual Nafarroa baten, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan baino, zer dela eta izen alda hori? Hildako kopuru gehiago dauelako edo beste arrazoiren bat dago horren atzean? Bada faktore bat, niretzat oso importantea. Nafarroako kasuan, golpisten bortizkeria izan zen bortizkeri bakarra. Ezen existitu berze bortizkeririk. Bizkaian eta Gipuzkoan bi aldetako bortizkeria izan zen. Orduan, nik ez dakizen horrelako prebentzioak izan dire oain arte, hemen bereziki Gipuzkoan eta Bizkaian gai horietaz sakontzeko. Baina Nafarroako mailan ere, badire, prebentzio eta aurreiritzi batzuk ere. Adibidez, orain, inorreri ez zaio suertatzen inolako arazorik falangisten bortizkeria edo falangisten ardurak aipatzen jugunean, ez? Baina, karlisten kasuan bai, karlisten ereketen kasuan Nafarroako iritzi publikoa guainikan nik ez dakize neurrian onartzen duen karlistak ere parte hartze importantea izan zutela garbiketa politika horretan. Adibidez, orain dela gutxi izan da Monumento de los Caídos eko inguruan eztabaida hori, baina orain joan den astean sortu zen beste gai eztabaidagarri bat, Lizarrako Karlismoaren museoarekin. Eta, ostiralan agiri zen Ezkerrakoen oharpensa bat, nun salatzen, nola museo horretan eta batara aipatzen erreketen parte hartze hori. Baina atzo bertan komunion tradizionista karlista edo ez daki nola ditzen dire orain, agiri ziren horren kontra eta bat. Eta orain adibidez Gaidesoko monumento horretan ziren aztarnak orain altxatu dituzte eta ez dago izan inolako reakzionik. Nik uste dut orain Nafarroako gizartea orain ja heldutasun batera heldu dela, llegatu dela, eta halako arazoak nik ez direla horren bertarazo, baina hori guainikan bainan gainen dago.
Eta zure liburuek ina handi baten lagundu aldeutagu izendan hori superetan? Pues ez dakit, pues, batzuk pues, errandiate, baiez, pues, bueno, lagundu dula, hildakoen zenide batzuek errandiate baiez. Horrela, bueno, pues, ulertu pues, dutela asko zobekiko nola gertatu zen dena eta zen olako errazialtasuna egon duzen orduan, ez? Baina, bueno, bertze aldetik nik ez du somatzen tabu horiek gainditzeko daudenik. Pues, adibidez, pues, Nafarroko prensa gehienetan ez da lerro bat agertu nire liburuaren inguru. Eta ez bakarrikan Diario Navarrako kasuan, Berti Ratitan adibidez, pues, deusera ipatu. Bueno, pues, arritzekoa da, nik uste dut informazio gehiago eta berri gehiago ateritun egun konda ikustun berria izan dela eta bueno, nekin ez dut ingana komplizitateri eman nahi, bine, hori bueno egia da. Claro, nik ez dakit ez da ere, bueno, adibidez, bueno, pues, herriko bateko lagun batzuk, bueno, pues, aipatu ginen, zuk aipatzen duzun berrogeita bost errepresio horiek, bai, horiek izan ziren, baina askoz gehiago izan ziren ere, asko gehiago ez dut eta aipatzen ere, gara baina nik bueno, bakarrikan aipatzen aldut, dokumentatzen aldutena, ez? Gero bertzerri batean, emakume batek errantzidan, nire estimazioaren arabera, hemen izan duziren bederen 100 lagun zigorreko lanetan ibili zirela. Bueno, pues Emilio berak, badaki, bueno, Tuterako kasuan adibidez, bueno, pues ibili zirenak, eta hor, falangeko eskuadra negrako osatzen zituztenak, bueno, prensan, pues agertzen dire 6 edo 8 bat bilen gero, baziren ere berze batzuk ere. Orain adibidez, ari naiz egiten berze ikerketa bat, eta bueno, gero eta jende gehiago agertzen zait, bilen, claro. Zeri buruzkoa da, ikerketa? Nire zonalderi buruz, bastan bidazoak buruz, eta hor agertzen da jende gehiago, eta bueno, baina Iruñan bertan adibidez, bueno, hildakoen zenide batzun arabera, bueno, pues errandidaten arabera, pues, jende askoz gehiago bilezen. Eta, bueno, eta beraiek ezaguna gainera. Eta zer esango zeniek dura 80 urteko biktimarioen izenak ez aportetan ez duela esaten deuenari? Bueno, nik uste dut importantena dela, hori da, izenak aipatzea azken finean da, bueno, gaur eguneko ikuspuntu batetik posa nahi duta bat, ez? Bueno, ni badakit jendeak importantzia
hauniz ematen diola zerrenda baten agertzera, ez? Baina, bueno, 80 urte pasatu dira, eta bat ere makala da, epe oso zabala. Nire ikuspuntutik importantzia asko dugiko eman nioke importantena dela egon zen logika ezagutzea. Azken finean, bueno, Nafarroan edozein tokian gertatu zena, izan zen estrategia bat eliteek eta agintari militarek nahi zuten jende eskuak odolez ikintzea, gero beraien impunitatea bermatzeko epe luzez. Eta hori gertatu da, azken finean, nola desagertarazi zuten dokumentazioa, nola hildakoen senideak mehatxatu zuten, hola, bueno, eraiki zuten isiltasuneko eta hanzturako arresi bat. Eta bueno, arresi hori desmontatzeko oso zaila da. Ibili behar da, nik ibili naizen moduan, ez? Informazioa gurutzatzen prensatik, gero, artxiboko dokumentazioa ere eta bertze batzuk ere. Eta herri ekimen barik, posible... Zer? Herri ekimen gabe, posible izango zen iristea gaur egun solango jardunaldi bat edo hemen alkartzera edo... Ni badauka, Zartagudan bizi nuen esperientzia, orain dela 8 urte, egin ginen liburu bat, eta ordurako ja lekuko gehiena ja, lekuko zuzen gehiena ja hilak ziren. 36 aurrak ziren eta ulertu ziren gertatu zena, baina neurri batean. Azkeneko razoietaz taola, zeinek izan ziren parte hartzaileak, zergatik kokatzen diren alde batean edo bestian, hori azaltzeko nire ustez, ahozko historia, importantea da, baina batzu ere arazoak. Nik uste dut ahozko testigantzak orduan gertatu zen azaltzeko beti bultzatu behar da artxibotako dokumentazioarekin ahal den neurrian eta posible albaden. Gero, Emilio badu esperientzia gehi horretaz, baina nire adibidez orain egiten ari naizen proiektu honetan, nire sortatu zait, orain
orain dela gutxi, orain dela urte bat, orain dela bi urte. Kasu batzutan, hori testigantza oso zehatzak lortzea bineon, baina oso zaila da, oso zaila da. Eta ni egia da, ahozko historian ez nago sobera ona. Eta artxibategietan, ez esperientzia uki zen Nafarroako artxibategi nagusiek, emon dugu dokumentazio, baina ez da jarrera hori Esan bezala, gobernu zibileko dokumentazioa desagertarazi zuten, gero badire Nafarroako artxibo nagusian, badire Junta Zentralkarlista de Guerra de Navarrako 12 kutxa, baina dokumentazio horretan, dokumentazio inkriminatzailena erabat esploragatua dago. Eta zergatik, justu erakunde horretako idazkaria izan zen Diputación Foral de Navarrako, gero idazkari izan zena frankismo osoaren zehar. Gero ere, aipatu behar da, udaletako artxibotako dokumentazioa gehiena dokumentazio importantena ez dago, eta aurketzen dire erreferentzia batzu, adibidez, libros de registro de entrada y de salida, beti ibili behar da hola, zeharka beti, ezin da bilatu informazio zuzena, beti ibili behar da zeharka, eta bueno. Eta erakundeen aldetik, badirudi azken urteetan, gehiago hurbildu direla oroimen historikoaren gaiari, zer dagoki egitea horrekiko, artxibategikiko? Nafarroako kasuan, erran behar da, Nafarroako artxibo nagusiko ardunak, oroimen demokratikoren alde daudela, eta hori dago inolako arazorik gainera, azken urteotan, artxibo horretan bildu dituzte dokumentazio judizial guztia, eta orduko dokumentazio gehiena. Baina, Emilio, aipatu bezala, berze estatuko probintzietako artxibotan hori da gertatzen, gero eta oztopo gehiago ari separatzen, eta horrek izugarrizko arazoak sortzen du. Claro, bada arazo larri bat con lo de la protección de los datos personales. Hori da bat egia, zertaz la protección al honor, la intimidad eta hori, interpretatu behar da, behar den bezala. Ez da interpretazio abusiba bat, erabili behar, adibidez, zuk aurkitzen baldin baduzu dokumento batean norbaitek egin zula ez daki zer, hori zuk aipatzen alduzu, ez dago hori egila da, egila dokumentatua. Eta, claro, hortik interpretatzea hori dela, nola erraten da juridikoki, gezurrantzeko edo
kalumnia hori da. Una calumnia, pues hori da egia, sentitzen do, baina norbaitek onartu baldin bazuen, pues, edaki noiz, berak egin zula, berak egin zula, edaki zer, eta edaki nola, pues hori aipatzea eduke suposatuko inolako eraginik inorreri ez. Baina, pues anekdota bat bezala, ez? Pues orain dela gutxi, Nafarroako Artxibo Nagusiko arduradunek paratu dituzte interneten gerrako Nafar konbatienteen fitxetako referentziak. Edo da interneten fitxak, baizik eta bakarrikena referentzia. Pues horrek arazoak sortu ditu, zertaz ezkerreko jendea kexatu da, zertaz bere atxa edo bere atatxia agertu, agiri zelako kombatiente frankista da bezala, bien hori egile historikoa da, eta gero, gainera nik ez dakit zen neurrian zure atxaren edo zure atatxiren jarrera kritikatzen duzu, berak garaiaretan erabekizun non aportatu eta Berekintzen jabe dela, bera. Eta gero, ez? Bueno, denbora aurrera doa, oinok errespan hau ordu laurdeneko atsedenaldi bete ingo dugu, baina atsedenaldiaren ondoren mai inguru bat egongo da oroimen historikoa lantzen ari diren elkarten artean. Eta eskatu nahiko nizuke galderatxo bat edo erronkei buruzko galderatxo bat botatzea zuk gero beraiek horrekin hasteko. Ez dakit zerbait okurritzen zaizun edo hausnarketatxo bat. Hori aipatu duguna, nola ikusten dute gure posarbasoen, gure aiten edo gure atatxien aduretaz solastia, ez? Zen neurrian horrek suposatuko lukete arazoak eta edo hori. Bale. Eta noraino heltzen dire odolako lotur horiek, ez? Esan dako, oine ordu laurdeneko atsedenaldi bete eingo dugu, eta kafea eta pastak dauz anasike.
Bai? Bueno, lasai, guantxetanak presentatuko zaituztet eta. A ber, ia ba. Bueno, oain kontuatu zeate, zergatik gauden hain gazte normalen, kanpon egiten du notzakin oso ondo konserbatzen geha danok. Eta gotzon garmendia daukau, hango muturren. Urte asko damazki baitare, bueno, memoria historikoaren herri ekimenetan. Eta dabil Nafarroako zean funtsan, memoria historikoaren funtsan dabil lanean, eta aparte baitare Donostiko memoriaren mai sektorialean edo esango ginuke. Gaizki esan, baino lehenuaz, lehen hori gaizki esan dut, barkatu. Ibai Muñoz Guren, Lobak elkartekoa, Gernikatik zatoz, Nei interesatzen zait asko, ez dakit bestei, baina hirugarren belaunaldiaren kontzeptua oso interesante dalako niretzako, eta uste memoria historikoan interesatuta gauden lanontzako, eta pixka bat zuen esperientzia edo azaltzeko. Eta Julia Monge, zeakoa, bueno, nik ge, esaten dut, Monge, zea, datorrela intxorta 1997-tik, Arrasatetik, eta behaerak ere urte asko damazki, memoria berreskuratzeko herri ekimenetan, eta urteak damazki, aurrera begirako proiektzio oso interesantea eta oso garrantzitsua daukan hildo bat lantzen dana, gerra eta ondorengo diktaduraren, emakumeen aurkako jasarpena, orain artean historikoki ez dana gehiegi landu horretan, ez da? Eta, bueno, aurkezpenak eginda, eta leheno bota digun Fernando bota dizuen galdera erantzute aldea, pixka batez, esatezun, noraino heltzen dan odolaren mintzoa, edo, bueno, eskiztakin mintzoa dan, edo, ez? Nola ikusten dezuen aurrekoen jarduna eta berreskuratu beharra, ez? Ustakit ondo esplikatu dudan. Eta, bueno, labur-labur hori pixka bat bakoitza zeuen ikuspegitik, eta gero jarriko gara pixka bat aldez aurretik pixka bat hitz eginda daukagunaz hitz egiteko, ez da? Bueno, galdera horri erantzuteko, neuk printzipio solan baietze borobildu bat emango nauke, ez? Egia geokaskotan esaten dugunien egiaren bila gabiltzela eta hori da egia, ez? Eta nik uste dut askotan geure artien berbain jugu eta gaur bertan gentozen Juan Ramon eta Bixoko txien gauza bate komentetan, nik uste dut familia askotan hori pasau dala, ez? Osa, bi aldetatik egon dala, eta momentu baten, motibo desberdinekin be. Batzuk behartuta egon dielako, beste batzuk euren asmo esalako, baina momentu baten ikuste dut hori ez dala izan bier gure motzila, gure aitxonak, edo gure amona, edo gure bigraitxonak egin zauena, berie da eta puntu. Beste gauza bada, gaur egunien, ez zeuke beste motivazioa edo beste ideia batzuk daukatzula, baina komentaukot bakarrik adibide moduen, ontxe bertan komentau dugula horreko unien, gure dokumental bat ikusterakuen, Andra batek eskatu zauela bere tia agertzen dalako, bere tia fusilatua izan zen, tia horren senarra be fusilatua izan zen, Angiozarreko ezien, eta berriz emakume fusilatu horren anaie reketie fansala. Hoxe, familia berien, hoxe pasau zela, orduan nik uste dut hori oso normal izan dela, ez? Behintzat ez bakarrik Euskal Herrian, baizik eta leku guztixetan. Orduan, neuke, baietz izango nauke. Bai, ez da gitzo nio galdera ondo ulertu badot, baina, apurrete, ez, hemen dano dekogu familia danatan daue historiaren motxilea, ez? Eta Gernikarro badeko gure motxila bebai, ez? Izen ginen, galtzaiek izen ginen, zapalduak, eta lan dabe motxila pisutsu bat darago, ez? Gernika bere simbologia ez eta, memoriak lagundu behar dozku bebai, pisu hori harintzen, ez? Eta gu saiatzen gara gure lanagaz,
hori, historiaren motxila hori pisu ekentzen. Ez errepikatzerren eta pixka bat esan diren eta egin diren azalpenak osatzearen, ez? Arazoa da, iraganaren ezagutza ez dela fetitxe bihurtu behar. Eta tendentzia hori egon badago eta arrisku hori ere badago eta zenbaitzuk arrisku horretan eroriak gaude dira. Ezagutza eta gure iragana, naiz familiarra edo soziala edo politikoa izan, horrek balio behar digu gaurkoa, egungo egoera ulertzeko eta noski hori operatibo bihurtuz aldatzeko. Baldin eta guk proiektu desberdin bat egon beharko lukeela pentsatzen badugu. Orduan, iragana ezagutzea, egia ezagutzea bai, baina ez fetitxe moduan, baizik eta tresna moduan. Oraina ulertzeko eta etorkizuna begira aldatu beharrekoak aldatzeko. Bueno, pixka bat esan dugu hasieran, ez? Zuek zatoztela batzuk behintzat, bi muturretan zaudetenak, batez ere ja urte asko daramatzea zuela memoria historikoaren langintza hontan, igual geroago etorri zehazu, baino gustatuko litzaidake zerk ekarri zaituen horretara langintza, ez dakit langintza deitu daiteken edo, kezka horretara zerk ekarri zintuzten pertsonalki, ez? Bueno, neu oso arraro baten, modu baten hasi nintzen, hasi nintzen korrezino bat itzen. Esan behar dut, nik uste dute justua dala, ez? Esatie neu ailegatu nintzenien, neu hasi nintzen 2005 edo, Juan Ramon liburu bat idazten zebilen, komentau zoztan aberre pixkat laguntza emoteko, korrezino batzuk itxeko, eta holan Celestin Uriarten liburua idazten zebilen, eta holan hasi nintzen. Baina esan behar dut, nahiko errez eukin hauela, azteko zen arrasaten, lehen Emiliok, momentu baten komentau dau, Nafarroan, 86an egin zuten liburuaren pixkate balioa zaukana, zan 86an egitie, askoz jende gehiago, zagoelako askoz jende, askoz lekuko gehiago zeudelako. Arrasaten be, 86an argitaratu zuten liburu bat, nun ja testigantzak jasotzen dituzte, eta orduan, suerte hori eukizuten, eta euki genuen, bestiok hori ja landuta egoteko, eta neu ailegau nintzenien ibilbide potente bat zaukaten egin ja. Orduan, hoxe, justo Debagoieneko talde desberdin batzuk zeuden memoria historikoa lantzen, eta urte horretan be, 2005 danok bat itzen dute, eta intxorta 1997 kultura elkartie sortzen da. Neuk uste dute, neu ja mugimendu feministatik nentorren nien, berehala emakumien asuntotaz bai arduratuta nengoen beste alde batetik, baina azkenien berdin da, ez? Eta ja 2006an omenaldi potente bat egin genuen arrasaten, alargun mordo bat zeuden, gaur egunien alargun horrek isabe danak hildadaz, eta omenaldi horretan historiak izildu ditun hainbat emakumeei aipaben berezi bat egin genien, ez? Ez bakarrik hor zeuden desagertuen alarguna, fusilatuen alargunak, baina pixkat eurei be aipamen berezi bat egin genion. Orduan, holan puntualki izango nauke, eremu honetan gaur egunien nik uste dut lan mordo bat egin dugula, oso gustora gabiltz,
Eta beste gauzan artien, adibidez, 2010 oso argitaletxe txiki bat sortu genuen, gure pixkate memoria historikon lotuta zeuden gure liburuak ateatzeko, zen argitaletxe normalekin nahiko bagenuzkan arazoik, zen argitaletxe normal batek nahi dauena da irabaztie, geuk genuen nahi irabaztie, orduan zan genuen, bueno, geurie sortuko dugu, gaur egunien 15 liburu argitaratu ditugu eta 5 ikusentzunezkoa. 2010 be Elgetako udalarekin batera interpretazio zentroa martxan jarri genuen, eta lubakien ibilbidea. Eta 2012 bagenukan ja buruan, zelan lehen esan duten moduen arrasaten, bastante testigantzak, datuek eta nahiko jasota zeudenez, pentsau genuen emakume ikuspegitik dokumental bat eitie. 17 Andrek testigantza emon zuten, gidoi batekin, hori nahiko potente izan zen, oso importantie. Eta hortik aurrera, liburu espezifiko batzuk argitaratu ditugu, eta momentu hontan proiektu berri batekin gabiltz, zen aurten Elgetan omenaldi berezi bat egin genuen, eremu desberdinetan ibilitako 40 emakume bildu genitun, eta oso omenaldi politxe izan zen, baina ja kriston lana gendukan egin ja, eta testigantza jasota, argazki pixkatolan profesionalak atarata, eta datorren urterako inaugurazioa egingo dugu, gero laguntzen asuntuotaz eta komentaukote zelan indugu, eta momentuz, hoxe, importantien. Bueno, nire loturi memoria historikoagaz bikoitza da, batetik familikoa, Gernikar gehizino moduen uki duguz familien zuzenien bombardaketi bizi ebena, nire kasuen amuma itzen zen bombardaketako lekuko bat, eta orduen txikitzetik etxien beti bombardeoko eta gerra garaiko historizek entzu izen duguz, eta horre asko marketan dutzu, eta bestetik Astrako parte, kidenaz, eta ez dakizu natxa, Astra da Gernikako arma fabrika historiko bat, 2005 urtien okupatu zana, orduen nik sozelan dinot, okupazio horrek Gernikeko belaunaldi oso bat jartzen du herriko historizegaz kontaktuen, ez? 100 urteko eraikin bat, arma fabrika izenekoa, bombardaketan zutunik geratzen dana, eta gazte horrek sozelan bere hitzen dabie Gernikeko historiaren parte hori, oso simbolikoa da eraikine bera, eraikinen ondoan bunker bat zutunik mantentzie lortu zen, Astrako sirena zerra errekuperezan, orduen zozelan gaztien eta Astraren arteko harreman horrek, nik uste harreman hori baripe, lobak esan ulertuko. Lobak berandu hau sortzen da, baina nik uste zozelan kontestu horretan sortzen dela, orduen lotura bisek horrek izango ziren. Amagoia badakizu, moztu, niri moztu, moztu beharrekoa moztu. Astu baino lehen, esan behar dut, Emiliok aipatu du areto honetan egoteak beretzako etxea, bere etxea bezala konsideratzen duela eta bere etxean egotea bezalakoa dela. Bera euskaltzale itxu-itxuitako bat izanik, ulergarri da hori berak horrela asaltzea. Baina espazio honek adibidez niretzako beste esan nahi bat du. Espazio honetan iraitar lan egin zuen, hemengo langile izan zen, labor de hermanos, deitzen zaion garai batean, la fabrika de los rojos. Zergatik, frentetik itzuli ziren zenbaitzuk langabezian zeuden, inork ez zuten kontratatu nahi, baina garai batean, momentu batean, pedido bat edo eskaera bat, bigarrengo mundu guda kontestu hortan, alemanak
eskaera fuerte bat egin zion enpresari eta langile behar zituzten, eta zeintzuk zeuden langabezian, gorriak, esan nahi dut, frentean arituak edo politikoki oso markatuak zirenak. Eta horien artean, nire aita. Orduan, niretzako espazio hau da, justu hori, eta gaina da, nire aitaren, eta nire aita bezala, garaiko langile haien borroka eremua, borroka lana, espazioa. Hau da, langile borroka espazioa. Esplotazio espazioa, eta gero gainera, Labor de Hermanos jabeak erabaki zutenean, negozio honek ez ziotela gehiagorik ematen, edo ez zitzaiela interesatzen, eta urrezko jubilazio bat behar zutela, deskapitalizatu zuten enpresa, eta tresneri guztia atera zuten, eta nire aita bezala, ja adina aurreratutako zenbait gizon emakume geratu ziren langabezian. Eta eraiki zuten beste enpresa bat, hemen Latz izeneko hori, kooperatiba bat antolatu zuten. Hori da niretzako espazio honek esaten didana. Resignifikatu egin dugu espazio hau, egia da, eta egin dugu kultura ekoizpenerako espazio bat. Eta gaina eman diogu izen bat, edo eman zegin zen bat, Martin Dugalde, justu nire aitaren, nire amaren, nire familiaren laguna zena. Beraz, oroimen historikoak eta oroimen kolektiboa oso garrantzia handia du lotura guzti horiek egiteko, interpretaketak egiteko eta momentu batean resignifikazioak egiteko. Oso importantea da. Hori esan da, logikoa den bezala, niri oroimen historikorako lotura hori datorkit familiatik. Aiton Osaba bat desagertua jarraitzen du, UGTko militante izan zena, beste aitona bat, Ondarretan egon zen pena de muertekin, 3 urte egin zuen bertan, gero epaia egin ondoren, aske, komila hartan geratu zen, baina normala den bezala bizitako bizi baldintza haien ostean gaixotasuna eta denbora gutxira hil zen. Ama, non dago Xabier? Xabier Lasa? Xabier Lasakaz nire familia osoa bereien testigantzak berak jaso ditu. Amak, mehatxatua eta izunagarri zioten arratibil izan zen, ez? Frontean hildako karlista bat bere dolu prozesioa egiten ari zitzaiola, eskua ez altxatzearen, mehatxatu, zauri eta izuna jarri zioten. Eta itxakundia batalioiko gudaria izan zen, Buruntzan egin zituen bere proba de fuego ditzen zaio, hortxe, Buruntza hortan aritu zen, eta geroztik, noski, bera bezala, beste milaka bezala, kontrolatua, zaindua, jarraitua, eta markatua. Kontestu familiar horretan, zer hezkuntza eta ze ikusmolde soziopolitiko izango duzu, garatzen zoazena. Horri lotzen badiozu gaztaroan, Hernanin ikasten duzula, justu Hernani, borrokagune oso importantea, nik batxilergoa egin nuen garaian, Orbegozo izan zen, Orbegozoko borrokaldira itzela izan zen, eta guk institutotik herrira jaisten ginen, Orbegozoko batzarretara, edo batzarretara hurbiltzen alegintzen ginen. Naiz eta, gero, noski hori ezinezko izan, Guardia Zibilak bere kuartela gogoran izango duzutean, Kaskuan zegoen kuarteletik, inkursioak egiten zituzten. Operaciones de castigo puro y duro, beste izenik ez du horrek. Eta noski, hortik aurrera, Andoainen ere izan genituen gure borrokaldiak, Silen, gogoratuko duzute, Silengo borrokaldia oso importante izan zen ura ere, langile 2 hilabetetan edo bentsat grebaldi luze batean egon ziren, eta gure eskola, hoxe zen, Silengo batzarretan parte hartu, eta noski, hortik aurrera, edo modu paraleloan, logikoa, pintadak egiten dituzu, pintadaren ondorengo arriskuak eta somatzen dituzu, eta hor, zoaz, pausoak ematen. Eta pauso horiek ematen
zoazen einean, militatu egiten duzu, eta besteak beste militatzen duzu, nire kasuan, herri batasunean, alkatetzara aurkeztu nintzen Andoainen, eta ilegalizatuk izan ginenean ere, ANV-ko zerrendaburu izan nintzen, eta izan nintzen portada gaina, berriako portada izan nintzen. Eta haren ordainak oso garesti ordaindu nituen, ze burgesia da, boterea da, eta aparato politikoak ejertzitatu egiten dute bere indar guztiekin. Eta horren karian, lanik gabe geratu nintzen. Zoritxarrez, baina aldi berean, rebotean, bukatu dut Emilio Majolo Gilen zuzendaritzapean, Iruñako Unibertsitate Publikoan fondo horretan lana egiten. Orduan, memoriarekin dudan lotura familiarra, baina ibilbide historiko guzti hortan da, eta momentu honetan, zorionez, hortan nabil, 24 ordutan. Hasi zinetenetik, gaur egunera, zer nolako testu ingurutan bizi dezuelan hori, alegia, garai baten, memoria historikoa lantzea, lanetik kanpo egiten ziren gauza batzuk, lan batzuk, ez da, militantziatik ere bazuten kasu batzutan, oraindik ere baduten, noski, baina, aldatu da legedia bera ere, asko, garai batetik honea, laguntzak ere geroz da gehiago dia ekonomikoa behintzat. Ez dakit, nola ikusi ezue evoluzionatzen, zuek hasi zinetenetik, gaur egun arte, jardun hori, ez da? Memoria berreskuratzeko herri ekimenetan jardun hori. Berriz esangot, gure intxortan edo lehen oktubre taldeak izan dakue, neu ez nengoen, baina kriston desberdintasuna egonda, ez? Hasieran eurek liburu hau, lehenengoko liburua, oin pentsetan duzu jo, bituzu importanti dan, momentu horretan fanzien josuten udaetzea eta etxuten lortu ez ez? Ez liburu ateatzeko, ez omenaldi bat itxeko, ez zertako, orduan. Neu jasi nintzenetik, gauza batzuk, por supuesto, militantzia, nik uste dute militantziaik momentu honetan, ez dakitze, baina militantziaik ez badau gauza asko gaur egunien etxutela egingo. Baina egizie da, alde batetik instituzio aldetik diru laguntzak da zela, laguntza ekonomikoak, baina neok militantzia puntu hori aldarrikatzen dut, hori garbi dauket, hori diskusio bat izango zen, ez, dana militantzia, eta ez dakidana da nun jarri marra hori, ez, noraino militantzia, noraino diru laguntza edo ordainduta, hor. Eta baitxa, batzutan, niretako laguntzaik etxan izan bihar bakarrik materiala, oza, diru aldetik, batzutan gure lana, oza, gure denborakin, gure lanarekin, gure esfortzuekin gauza bat itzen dugunean, izan liburu bat, izan ikusi entzunezko bat, berdin da, ikerketa bat, oso importantie da, behin egin ezkero horrekin zerrein. Zen batzutan ez daukagu kapazitateik, ez, kanala handi bat eukitzeko edo jendeai edo momentu baten pentsau, ez, hainbat eskolei zelan ailegatu. Zu badaukatzu lan batein ja, zeu pentsetan duzu hori oso importantia dela, zure kabuzin juzu edo diru laguntza txiki batekin, eta hori inda dao, baina gero hori zelan sozialitzatu, zelan zabaldu, zelan, porque hori be importanti izango zan, orduan, niretako hori militantzia punto bat, baina garbi da, nik uste dut memoria historiko arloan, baizik eta hainbat arlotan, herriko taldiek eta herriko eragileek
instituziotik aurrera fandiela, hori nik uste dut hemen behintzat Euskal Herrian oitxuta gazela, ez? Hainbat gauza irten diela, base de militantzia eta zure lan beste gauza batzuk izten, gure kasuen adibidez, ni momentu hontan jubilautan hau, eta garbi dauket, itzen ari naizena, lanien etzala posible izango, hori garbi dauke, zen askotan, ordu momentu hontan adibidez, datorren urterako proiektu berrixe itzen gabiltz, eta 8-9 ordu sartzen ditut normalien, hori beste lan batekin imposible, ez? Baina hoxe, nik uste dute beti uki behar dugula instituzioak bai euki behar dutela lan hori, zelan bideratu diru laguntzak eta zerrein. Baina geube militantzia puntu hori neuk aldarrikatzen dutela eta geixen bat askatasun geixe hau eukitzeko, ez? Normalien gaur egunien instituzio batek esango balu, hartuin behar ditugu 15 pertsona hause itxeko, igual 15 pertsona horre gero ez daukate, ez? Eta neuk hori, segun ze gogue, segun ze interesak dituzun, agian igual neuk gaztetikan beti militatzen ibili nazela, hainbat lekutan, ez? Partido baten, mugimendu feministan, oin memoria historikoan, orduan hain normala dan niretako hori militantizatie, baina baitxa, pentsetan dut instituzioek politika integral batzuk egin behar dituztela, eta politika horrek oso finkauta egongo bazien, eta oso garbi egongo bazie, eta oso arlo desberdinetan josita egongo bazien, agian geuk itzen dugu militantzarekin asko zobeto, erabiliko zuten, ez? Niretako alde hori oso importantie da. Bueno, nik izindo konparatu lehengoa eta oraingoa, azaldu aldot, gure aprobete lobak ekimena zelan, gure esperientzia ez, lehen lobak ez da talde bat bez, ez gauze erregistratute elkarte moduen, gara aprobete lehen esan dute moduen, azterran sortzen den energia horren, nik uste dute, adierazle bat edo izetilez, orden gara, ez dakit, ekimena deitzen dut guk, dala sozelan, Gerniken, udaletik kanpo mobitu izen den gazte mugimendu bat, autogestioan alde beti lan egin dauena, Gerniken metxet instituzioetatik inoiz ez dugu laguntzan dirik euki, orduen sozelan da, espazio zabal bat, helburuek oso labur finkatute gauzenak, nahi dugulako izeti alik eta zabalena, orduen gure funtzionamentu da urtero Gernikeko bonbardak eta fetxa hurbildu aurretik, holako konpromiso bat dekogu, sare bat edo dekogu monteta, Gernikeko disiplina ezberdinetan dauzen gaztiona, eta urtero, esan daigun sozelan, zerotik azten dugu zela, ez? Azkenien, da espazio bat, jentiek beren proiektu pertsonalak eurrera ateralizeteko, eta gero, talde bide horretan sortu aldiren sinergiakaz, proiektu kolektiboak bebai garatu alizetie. Orden, guk bide hori hartu dugu, autogestinoana, edo, egizea bebai guk lantzen dugu zen eremuek, ez tekiela gaztu handirik, dizelako ondoen kontroletan dugu zen teknologiak, teknologia barrize, sare sozialatan mobitzen garazko, ikusentzunezkoa lantzen dugu, eta, azkenien, gure hobi direlez bebai, nik uste hori, azkenean presupuesto edo diru behar izen handi barik saiatzen gara proiektuek ataraten. Esperientziz, akigulako instituzioekin harremanak guretzako beti gehiago oztopo izen direla
Bai, eta hori badinotzut, urtietan horrena konturatute, Astrana da beste adibide bat. Astra eraikine, espaben Gernikako egun gazteek okupatuko, eraikin hori, ez dakit oin izango zen, beste, edo igual botata ongo zen, eta txaletak egin egongo ziren. Bardin, Gerniken zutuni dauen bunker bakarra, esan egongo, espazan izango, gaztiek Astra okupatu bielako, eta eskabadora bat bunkerra botaten joan zen egunean, haren neurrien jarri espaziren ipingo. Eta berdin, Astrako zirenina. Astrako zirena esan gaur egun martxan egongo, 3 gazte espaziren teiatura egongo. Horren, gu filosofi moduen dekogu apurret hori, ezta? Autogestioan bidetik eta dauden medioakaz, ez dela danetarako konponbide hori, baina, apurret gure filosofi zen, oinarri zen bai badau hori. Bueno, a ver, gauzak batzuk aldatu dira, hobera, beste batzuk mantendu egin dira eta beste batzuk okerrera, ne ustetan. 2005ean, guri tokatu zitzaigunean oroimen historikoaren inguruan gogoeta batzuk bultzatzea, eta bilera orokorrak deitu genituenean, nagusiki Andoaingo taldetik, oroituz izeneko taldetik. Hausnarketa horietan agertu zen diagnostikoa eta realitatea zen bat, talde aniztasuna, beraz, dispersio handia, beraien arteko harremana diplomatikoa edo protokolaria aparte, hau da, ni juten nahi zure ekintzara eta zu etortzen zara nik antolatzen ditudan ekintzetara. Hortik aparte, ez zegoen beste inolako hartu eman programatikorik, helburuei begira. Orduan, oso zatikatua, gero inkomunikazio handikoa, eta gero oso desinformatua, esan nahi da, lehen esan dudan hildotik, alde batetik, egia fetitxe bihurtzen da, jakin nahi dugu, eta jakin nahi dugun horren oinarrietako bat edo ardatzetako bat, da mina. Jasan dugun mina, dolua. Eta ez dago gaizki, baina nik lehen hasieratik azaldu badut, nire bizitzan gertatutako zenbait pasarte, borroka pasarte, ekonomikoak, sozialak, politikoak eta bar, esan nahi dut, oroimen historikoa hori dela. Oroimen historikoan hori uztartzen ez badugu, bihurtzen da, egia fetitxe eta gero gaina ardazten da mina edo doluaren gatik. Eta horrekin dizuga zinua, nire ustetan hori da. Eta hori, diagnostikoa egin genuenean, hori ere oso garbi azaldu zen. Hitz egiten genuen eskubideak genituela, baina gero eskubide horiek zehazterakoan ez genekien zehazten benetan bat zertan zetzan, eta bi, zen markotan mugitzen ginen. Eta orduan, hori gainditzeko, guk hausnarketak kokatu genituen nazioarteko eskubidean. Guretzako markoa hori izan zen. Ze eskubideak arauak dira, bai, baina atzean filosofia badago, kultura badago, historia badago, azkenean lege bat ez da hitz joku simple bat, baizik eta horren atzean guzti hori dago. Ikus moldo soziopolitiko bat, etiko bat, hori guztia dago. Orduan guk marko hori hartu genuen, eta hasi ginen marko hori lantzen. Eta aldi berean, gure lana importantena izan zen interpelaziorena. Zergatik interpelaziorena, ze gure esperientziak erakusten zigun, instituzioek eta instituzioiek gobernatzen zituzten alderdi politikoek ez zitzaiola bat ere interesatzen gai hau lantzea, gehiago esango dut, interesatzen zitzaiola hori gelditzea, tapatzea, ahaztutzea. Azken finean, alderdi horiek zetozten transizio batetik, zetozten amnistia lege baten onarpenetik, eta onarpen zuzena ez bazen ere, PNV-ren kasu, bai implizitoa eta bai soziala. Azken finean, ez mutu neri inolako piezarik, ze
pieza hauekin ni oso ondo nago. Eta gaina, horrela ulertzen dut nik gizartea. Gizartea horrela ulertzen dut. Eta nahi ez piezarik mutu. Eta orduan, interpelazio lan horietan, enfrentamendu oso gogorra izan zen. 2005-etik, 2011-2012 bitartean izan ziren enfrentamendu oso gordinak. Nagusiki instituzioekin. Udaletxe mailan, lokal mailan, diputazio mailan eta gobernu mailan. Eta horretan, bide guzti horretan, joan ginen, koordinazio horretan, joan ginen, gauzak partekatzen eta helburuak amankomun egiten. Eta horrela hasi zen, lau haizetara gogoan, 2005-etik 2012 bitartean. Neri tokatu zitzaidan epe horretan koordinazio lanak egiten. Interpelazio lanak egiteko eta koordinazio maila horiek egiteko erabiltzen genuen tresna izan zen mugimendu asamblearioa. Eta egiten genuen urtez urteko batzarrak egiten genituen. Eta batzar horietara eramaten genituen gure txostenak, ebaluazio txostenak eta bartabat. Batzuk ekarri ditut hemen norbaiti interesatuko balitzaio ikustea. Orduan, egoera hortatik abiatu ginen, zatikatuta, deskoordinazio falta, helburu falta, helburu esan nahi dut, marko batean kokaturiko helburu bat falta, eta azken finean estrategia politiko falta. Eta hori, nik usten dut hor pauso batzuk eman genituela, eta gaina partekatu genituen esperientzia guztiak, hemen gelan dauden zenbait jenduekin, horiek partekatu genituen. Baina momentu bat iritsi zen, 1000 arrazoiengatik hori erori egin zela. Berriz berpiztu da Argentinar kereilarekin. Berriz berpiztu da. Baina horrek ere ezagutu du fase meseta eta kritikoa. Orduan, mugimendu memorialistak, mugimendu sozialak bezala, zera irudi hoien moduan mugitzen gara. Berezkoa dugulako dirudienez, eta hor Carlosek hitzaldi batean dela urtebete edo esan zuen moduan, Carlos Ochoa da Aztuegeko kidea da, Nafarroko taldekidea. Berezkoa dugu, hori, bai, baina hor beste elementu batzuk ere sartzen dira. Eta beste elementuen artean badago, zenbait taldeok hartzen dugun hegemoniarekiko nolabaiteko helburua. Hegemonikoak izan nahi dugu. Eta gaina izan nahi dugu zentro. Eta gaina izan nahi dugu, busti nahi dugu mugimendua gure ikusmoldeaz ez olako maniobralidade margen batean, baizik eta olako maniobralidade minimoan. Eta hortik muitzen dena eta ezkerra edo eskubira muitzen balimada kontuz. Eta hor, danak izan ditugu olako akatsak. Orduan, gauza batzuetan hobera egin dugu eta basta duten okerra. Eta finanziazio hori dagokionean. Nik aspaldidenik esaten ari naiz, finanziazioa behar dugula, instituzioei exigitu behar diogula finanziazioa, baina finanziazio hori gestionatzeko eredua aldatu egin behar dela. Zeren eta, hemen instituzioek dirua mahai gainean jartzen dutenean, bi gauza gertatzen dira. Bat, aber nork eramaten duen handiagoa, eta hor lehia batean sartu gaitezke, eta sartzen gara. Eta boletinean agertzen direnean banaketak, hasten gara konparaketak egiten, honi eman dioten beste neri ez dakiz, besteari hau, eta hor hasten gara eztabaida antzu eta askotan oso kutsakorretan sartzen gara, eta bigarrengo efektua, eta da, ordaintzen duenak baldintza jartzen ditu. Oso disiplinatua zara zure pentsamoldearekin, jatorrizko pentsamoldearekin esan nahi dut. Eta autokontrola handia duzu, zure taldean, zure baitan, baina zure taldean, edo azkenean ordaintzen dizunari haren beharretara egokitzen zara. Eta lehen gunean, ez dakit atzo edo eran egun Juan Luis Teoriani egin zioten entrevista El Objetiboan.
atzo zen zen. Bellozuz esan zuen, berak eskatua zegoela bere redaktareak autozensuratzen ziren ala ez. Hori berak esatea, kontuan izan. Bueno, hori balio du ere gure lanetarako. Askotan autozensuratu egiten gara. Kontuz, ez dut hau sartuko, ez dut hau esango, ez naiz hemen gehiago edo gutxiago mugituko, ze hemen arazoak izan ditzazket. Orduan, horregatik, dirua eskatu behar da, finanziazioa eskatu behar da, baina hori gestionatzeko eredua aldatu egin behar da. Bestela, zerra mugimendu, lehen aipatu duen, zerra mugimendu horiek baino izango da, azkenean, meseta baino azpitik. Aldaketa horiez gain, gizarte mailan, jende normala, jende normalik balego, percepzioa ere uste zue aldatu ala sensibilidadea gaiarekiko evoluzionatu du, ez dakit ez honeako, ez txarreako, ez hasiko adjetibatzen. Aldatu da? Edo hori nahiko konstantea izan da. Zer norbaitek babestu baditu ekimen memorialistikoak erakunde gehienak behintzat bultzatzen ez dituzten garaian, herria zan, herritarrak ziren. Ez dakit, ez ote danari zabaltzen, ez? Bueno, memoria hilaera bat berreskuratu dugu, ez da? Ez ote da hori zabaltzen, eta orduan babesa izan dana, markada luzez ere, ez ote dan baita ere, pertzepzioera bat subjetiboa da, baina ez dakit konpartitzen duzu. Bai, bueno, nik uste dut sensibilizazio gehiago bai dauela, neu pentsetan dut, edo ez dakit jendiek momentu baten, bueno, gure kasuen momentu baten neuke 17-18 urte neuzkanien, 20, 22, 25, ez neukan hauze buruen. Gero enteraunaz, nire etxien pasauzana, ez dakizer, bakizer, gero hasi nintzen, baina nire ardura etzan ezertako, memoria historikoa da. Eta orduan nik uste dut sensibilizazioa, bai igual gehiago egongo dala hemen retu edo beti esaten duguna, zelan ailegau, jende gaztei, baina batzutan pentsetan duzu, bai, geoak askotan pentsetan dugu eurek etorri behar diez, baina igual buelti eman behar dugu eta pentsa oin biogu geu fanin behar garela eta zerekin fango gare. Gaur, ezin duzu fan edo zein gauzakin. Ikuste dute erakargarria izan behar dela eta zehozer ez interesgarri izan behar dela holan en plan bonito eta bendible baizik eta nondik hasi behar zara, ze momentu baten neure ze espektatiba, ze behar dute, zer nahi duten hortik, ez batxutan oso erreza esaten dugu, ez ez datoz gure gana, bueno, igual ez doa zure gana ez daukatxulako interesik edo beste modu baten egin behar duzulako, orduan, talka bai da, askotan komentau dugu, alako foruetan beti jende nagusixe dauela eta gaztiek ez datozela. Baina hoxe, nik uste dute horri bai pentsa hoin biogula, zelan egin behar dugun edo zerekin fanin behar garen euren gana. Agian igual entzun egin behar diegu lehenengo, ze nahi duzue, edo ze botetan duzuen falta, edo ze ez dakit. Bai, ez. A ber, karo, Gerniken urte asko, igual Gernike dalako urte askotan enda lan asko, eta Gerniken eragile askok landu izen dabie, gaize, alorrez berdinetan, guk ikusten genduna zen, utxune bat, zela, gaztiontzako, bombaketako egitarauetan esalagon lekurik. Osea, inok espan kontetan gugaz, udaletxeko ekimena dire sota kabai horrei, betiko formato oso zurrunek, eta guk apostu genuen espazio hori zabaltzera, ez? Nik uste dut espazio hori, irabazitze hau, eta gero, askotan da igual formatoa, ez da? Zela nein erakargarri edo badakite
Esteko balio bardine, baina, igual, liburu baten sakondu aldozu gai baten asko, baina, bueno, askotan, igual bideo labur bategaz, edo argazkien bitartez, grafitien bitartez, ez oso mezu ez da insakona izango, baina bidie da laburra hau, ez da, edo errez hau, eta, ez dakit, niken bai ikusten dut, interesa badauela, guk lobaken, badinotzu, sare sozialatan eta mobitzen gara, eta 5 urte daraguz, eta urtero interes gehiago ikusten dut. Esan dutena, interesa edo atxikimendue izen alda balio gitxiagokoa moduen, ez? Da, bideo bat ikustea, edo ekimen baten parte, osea, zer gauze puntual hauek dire, baina, bueno, bai ikusten dut interes hori, eta parte hartzea detipe esango neke baietz. Gerniken adibidez oin herri antzerki badau, orduen jentia parte hartzen dugu antolaketan, osea, nik Gerniken evoluzio hori ikusiot. Nik uste okerrera egin duela, esango duz zeratik, nire ustetan, gertakari horien inguruan gogoeta egiten zenean, garai batean, ardatza zen konfrontazio politiko-sozial bat izan zelaren konzentziatik. Gerra, azken finean, konfrontazio soziopolitikoa da. Eta konfrontazio soziopolitikoa guztietan, naiz gerra ereduan izan, naiz beste ereduan izan, mina sortzen da. Baina konfrontazio soziopolitikoaren konsientziatik aztertzen zen gertaera hori. Azken urte hauetan, eta hori areagotu da 2011-tik aurrera, lehenagotik zetorren, kontuz, baina nagusiki areagotu da 2011-tik aurrera, parametroa gertaera horiek neurtzeko zen mina, eta da mina. Zenbat sufritu dugun, zenbat sufritu duten, zenbat sufritu duten guztiak. Orduan, sufrimentuaren elementua erabiltzen da gertaera horiek neurtzeko, interpretatzeko edo gertaera horietara iristeko. Eta kontestu guztietatik isolatzen da. Beraz hori niretzako atzera pausu importantea bada. Eta horren atzean badago interes bat. Konfrontazio guztietatik ikuspegi soziopolitikoaz ustutzeko. Badago gizartea ulertzeko modu bat. Eta gizartea ulertzeko modu bat da, ez dago gizarte batean kontraesanik, ez du zertan konfrontaziorik egon behar, mekanismo nahikoak bai daude, hori ez gertatzeko. Eta mekanismo horiek onartzen ez dituztenak, inadaptatu batzuk dira. Beraz, inadaptatuak diren heinean, aplikatuko dizkiogu, teknika psikomedikoak edo nolak beste moduko batzuk. Diskurso hori erreala da, kontuz. Ez naiz ironia erabiltzen, bezik hori diskurso erreala da. Eta justu nire militantzia urte horietan hori jasan izan behar dugu gure sektoreak, hori inadaptatuak, ez dakiz zer, dabakiz zer, dabar. Orduan, hor atzera egin dugula pentsatzen dut. Eta atzera egiten ari garela pentsatzen dut. Eta horren arteko gakoa, gero gai pendienten inguruan, dago rekonziliazioaren konzeptua. Niretzako hori da, arma ideologiko bat oso erasokorra. Hilo honetatik dijoana. Eta nik usten dut, guk mugimendu memorialista bezala, eta gizaki bezala, gizaki sozial bezala, hori aztertu beharko genukela eta interpretatu beharko genukela horren atzean zer dagoen. Eta gero, gazteen gaia, gai hori adibidez Durangoko Martin ezagutzen duzu. Martin, Durangokoak, Barreño. Barreña. Baina Martin, Lemus Martin. Baina, familiartuak dira.
ba, haiek Durangotarrak dira, eta haiek ere arazo berdina zuten, da ez dut, nola itxi gaitezke guk gazteen gana, eta arek ere esaten zuen, ba, gu joan barko gara, beraiek etortzen ez badira, ez? Haien irteera izan zen formato aldaketan, eta bere emaitzak eman zituen, baina horrek ere bere muga badu. Gaztea, sormen handiko aro batean kokaturik dagoen gizaki bada. Sormenari irtenbidea eman bartzaio, baina gau, problematika konkretuak ditu ere. Problematiko sozial, politiko, emozional eta azken finean gizartean bizi da. Problema da nola uztartzen dugun oroimen historikoa egungo beraiek ezagutzen duten egoerarekin. Bueno, ba, nik uste dut hausnarketa falta zaigula egitea ez errepikatzaren bermearen ildotik. Garantías de no repetición. Azken finean eurek jasaten ari dira guk ezagutu genituen pasarte berberak ez. Hoi zinezkoa da, baina berdinak bai. Eta gizarte struktura berdinak ezagutzen ari dira, eta gizarte struktura hoien kolpeak berdin jasotzen ari dira. Orduan, ez errepikatzaren bermearen inguruan sortu daiteken gogoetak ahalbideratuko luke, formato aldatzeaz aparte, ahalbideratuko luke nolabait gazteak ikustea oroimen historikoaren errekuperazioa edo oroimen historikoa errekuperatzeko borroka hori bere borroka da ere. Ze, azken finean, jarraipen bat dago hor eta arazo estrukturalak hor dirautela. Zergatik? Oazen ikertzea. Oazen egia ezagutzea, objektiboa, metodologikoki aplikatua eta bar, baina bibentzialki norberak bere oroimen kolektibotik, ze hemen oroimen kolektibo bakarra ez dago, oroimen kolektiboa ditugu, bere oroimen kolektibotik hori dena afrontatu. Eta hori dago, nik uste dut, asignatura pendiente bat hor badugula. Eta hor elkartu gaitezke, ja, atxontze bidean gaudenak, eta Carlosi berriz erreferentzia egingo dio, bere hitzaldi harretan esaten zona, bukatuko ditu. Igual ha llegado el momento de que nos tengamos que jubilar, zaten zenuen, ez? Eta agian hori da, baina, claro, hauekin lotura egin behar dugu. Gaurko egoera memoria arloan, leno Ainoak galdetze zion Fernandoi, posible ote litzateken herri ekimenik gabe? Bueno, uste dute lehen pixka eta apur bat, bai, neuk ez dut pentsetan, eta gainera, bueno, ez dakitxe, ez etxala posible izango, igual bai, neuk ez dut ezagutu, zelan, beti ezagutu dut herriko ekimenen bidez egin dala, orduan ez dakiz zelan izango zen, herriko ekimen hori gabe, baina ez dut uste eta gainera holan izan behar dela, pentsetan dut, ez? Formato, hildo, estruktura desberdinekin, baina holan izan behar dela, adibidez Ibaik komentau dauena, ez? Euren lana, euren ekimenak, euren autogestionatuak egiten dituztela, nik uste dut hori oso importantea dela. Beste gauza bada gero horrek ze eragina hauken, ez? Eta instituzioek lehen esan dutena zelan hartzen duten hori, zen politxe izango zen, momentu baten, batzuk eitzen badute autogestionatue eta instituzioek eukiko balute estruktura finko bat, politika integral bat, eta esango bazuten, behitxu, hause egin dute, eta geuk hartuko du, hori izango zen, fenomeno, nik uste dut gaur egunien hori ez dela egiten, baina herriko ekimenen gabe, hoxe, eta horrekin pixkat lotuta dagoenez, nik uste dut, hor, belaunaldin asuntotaz berbaitzen dugunien, oinakor daunaz, ez? Pentsau dut momentu baten,
gaur egune, adibidez, feminismo mugimenduan, oso mugimendu potentie da, oso mugimendu gaztie, eta bai, nik uste dut ez geu bezalakue, baina bai hartu dutela pixkat balore batzuk, ez adibidez, geuk memoria historikoan ezaten dugunien emakumeen ekarpenak, emakumeek sormenak, emakumeen agentie bezala jarri behar dugula maigainean, nik uste dut hori lotuta dagoela mugimendu feministan zaiten ari danarekin. Eta hortikan agian igual asko zerrezau izango zen gauzak ez dia izan bier beti berdinak, ez? Momentu baten batzuk amen daz, beste batzuk amen, eta hori pixkat uztartzeko eta hori lotzeko interesgarria izango zen, arlo desberdinetatik ekartzeko eta pixkat beste begirada batekin ikusteko. Orduan, hoxe, batzutan agian igual ez dugula, eta importantie da hoxe, ez? Zerekin lotu? Hoxe, gaur egunien pasetan dana lotzen baduzu, ez? Ez dala kasualitatez, baizik eta estruktura batzuk dauzelako dela, agian igual hortik asko zerrezago izango zen. Jarraitzuko dugu. Bai, lehenko galderi gazpentsetan geratu naz, da... Bai, egon nazi, beren Herri ekimenik gabe ulergarria hotelitzateken herri memoriari gabe esango ginuke, ze memoria duela esain beste arte behintzat, ematezun herriaren ardura bakarrezala, galtzailena behintzat, kako txarten esango ginuke. Gerniken ezagutu dutena etxik, nik uste lan interesantiena herri ekimenekin da bela, ez? Bai, egia historikoa jakiterak orduen, eta gaur egun be ikuste dutena lan interesantiena edo herri mugimendutik dator. Así que bai, nik uste dute klabi dela. Nire ustetan klabea da, lehen Emiliok aipatu dituen hiru ardatz horiek, ez? Aipatu du herri eragileak, aipatu ditu, besteak instituzioak, eta gero besteak, esango nuke, komedia artean, zientzia instituzioak, akademiak, unibertsitateak, hiru ardatz horiek hor daude. Guk ezin dugu bat bera ere alboratu, onartu egin behar dugu hori dagoela eta gaina ona da hor egotea. Problema da, bereien arteko harremana nola lotzen den. Lotzen den modu jerarkiko batean, problema, lotzen den modu konfliktual, baina fagozitatzaile moduan, problema, edo lotzen den esatea, bakoitza bere funtzioa du, errespetatu egingo ditugu bakoitzak dituen funtzioak, eta momentu batean, atalen batek konsideratzen badu, hori ez dela errespetatzen ari, eseriko gara, dagokion espazioan, eta konponduko dugu. Eta konpromiso hartzen dugu gaina, konponduko dugula. Eta hola ebitatuko genuke, azkeneko urteetan izan ditugun, etengabeko konfliktoak hiru atal horietan. Izan dira kontinuak. Orduan, nik uste dut, klabea hor dagoela. Hori lortu behar dugu. Espazioak sortzen ari dira. Adibidez, Nafarroan badago, gobernuak osatutako komite edo komisio tekniko izeneko bat. Non dauden, instituzio zientifikoak esango nuke, instituzioa bera dago, eragile soziala daude, eta bar. Baskongadetan, gogora institutuak ere hortxe ari da pauso batzuk eman nahiean. Eman ditu batzuk. Baina, nik obserbatzaile eta behatzaile bezala esango nuke ez direla nahikoak, eta gaina lehen aipatu dudan beraien arteko estruktura hori nolakoa den, esango nituzke edo botako nituzke nire zera. Baina, oraingoz ibiltzen ari da, eta ikusiko dugu zer ematen duen hor. Ibili aurretik ezin dugu juzgatu, ez? Baina, berriz diot, hiruen arteko harremanak, jerarkiak kontuz, fagozitatzaileak kontuz. Esan behar du, elkarren arteko errespetuzkoak. Zaila da, baina eske hor dago retua. Bestela, beste arazo bat, mugimendu sozialaren zako beste arazo bat. Arazoak eta ahaztu gabe, baina bertuteren bat
Guazen, ateatzea, orain arteko, bestela negarrez hasiko naiz. Ze bertute nabarmenduko zenizkiokete? Orain arteko lanari, herri ekimenetik, batez ere. Ba, bueno, hori komentau duguna be, bertutek moduan, karbi aipatuko nauke, nik uste dute esaten dugunean egia, justizia, ordaina eta esarripikatzeko bermieketan, nik uste dute egiaren aldetikan, taldiek, neurri handi baten taldiek egin jutela, talde gabe, esan duguna, 86, 85 hasi zienek, nik uste dut ez zaukatela ez laguntzaik, ez voluntario dana bolondrosa egin zuten, eta euren kontutikan egin zuten. Geixau, nik uste dut gauza batzuk oin instituzioek, Jesus, honek adibide bate jarri dau ez, gogora aurreko unien, aurreko hastien, gogora memoriaren plaza karpa handi hori arrasaten egon zan, eta geu bertan egon ginen, hitzaldi bat emoten, baina oin arte geuk egin juguna, geixau etzaukaten, jarri zuten, hori bai, kriston baliabidekin, pasada, sartzen zara karpara eta gelditzen zara, hola, hostia, hau zer da, ez? Baina bertan kontenidue, eta neu be, ez du nahi kritikatzie, porque, ibilbide bat egin behar dau, eta bertan gaz, eta ontxe, pare bat bilera auki dugu, eta hor gaz, aber hori zelan fango dan. Baina hoxe, nik momentu hontan, eta ez da desvalorizazio bat itxeagatik, baina barruen dutenak, da geuk egin juguna. Baliabidea, kriston adiez, aparatuek eta dana, baina, nik garbi dauket, hori imposible izango zala, hori demostrauta dau. Eta geixau, momentu baten aurreratu dana, eta oin arte egin dana, adibidez, askotan esaten dugunean, testigentzen aldetik, naiz eta oin oso ondo ingo bazuten ez dau jenderik. Baliabide guztiziek bai gainien ipinezkero, zati bat ez daukaguia. Ez zeurek, ez geuk, ez inobezek. Pasa. Hombre, hemen gaude, hori importantea da. Esan nahi dut, hasi ginen geroztik, momentu oso komplikatuak ezagutu ditugu. Nagusiki, interpelazio maila oso neketsua bihurtu delako, edo momentu batzean oso neketsu zelako. Desgaste handia eragiten zuen, ez bakarrik norbanakoengan, baizik eta taldeengan hori desgaste handia zen. Baina adibide bat jarriko dizut. 2011an Arartekoaren gana jo genuen. Interpelatu egin genuen Arartekoa. Garri artean zen Inigo Lamarca. Egin genitun bilera handana, asko. Eta ez ginen ados jartzen. Arrazoi askongatik, luze joko genuke, baina arrazoi askongatik. Baina lortu genuen bentsat bera konpromiso bat hartzea, bere formatuan, ez gure formatuan, gu planteatzen genion formatuan. Bere formatuan, eta da, konsulta bat egingo dut, komunidad autonomoko udalerri guztiei egingo die konsulta bat, jakiteko zein den bere ibilbide programatikoa gai hauetan. Udalerri guztietatik, 257 direla, 8% bakarrik erantzun zuten. 8% bakarrik, hau da, Arartekoak gobernuko organo bat dena, independentea, eskatzen du informazioa jakiteko zer egiten ari den udal hori gai horren inguruan, eta bakarrik erantzuten dute 8%. Estadistikak hemen ditu pasaitza faltazen, jantzait pasaitza, baina, norbait eko balu, hori dena zerrendatuta dauka,
ze udalerrik eta ze alderdikoak. Garai hartan, ezker abertzalea ilegalizatua zegoen. Beraz, aukera ona izango lukete beste gainontzekoak, indarra handiz azaltzeko gai honekin konpromisoa zaukatela. 8% bakarrik erantzun zuten. Gobernuak, Eusko Jaurlaritzak erantzun zuen, eta Gipuzkoako diputazioak ere bai. Gehiagorik ez. 2011an, atzo, gaur, instituzio guzti horiek bolkatzen ari dira Argentinar kereilarekin. Instituzio guzti horietan ari dira mozioak onartzen egia justizia eta erreparazioaren alde. Zer gertatu da 11tik 16 bitartean? Gauza asko. Bat, norbaitek interpretatu duela momentu politiko hori zela egokia horren aldeko apustu egiteko, bat, bi, kontxo, eske 11ean geunden presio gogorrean, eta Argentinar kereilaren daunbadak ja entzuten ziren. Orduan, edo hartzen dugu posizioa, edo argazkitik kanpo geratzen gara, bigarrengo faktorea. Eta 3, 2011an urrian, erakunde armatuak utzi egiten du. Eta horrek ere eskatzen du, instituzionalki eskatzen du, lehenbailen politika publiko, pakearen aldeko politika publikoak nola ala aktibatzea eta berrasmatzea. Gauza bera gertatu zitzaigun 2005ean, gauza berbera. 2005ean gu jakin gabe zergatik, Ibarretxe ateratzen zaigu un plan de paz y convivencia eta bar, con un arco cronológico del 36 al 70, casi hasta el 82, baina izango zen 75, 76. Ez dugu gogoratzen, ez genuen ulertzen. Karo, klabea eman ziguten 2007an. Bai, 2007an gertatu, ja agerian jarri zenean, azpian zen mugitzen ari diren. Orduan, hemen politika publikoak gai honen inguruan mugitzen dira. Bat, eragile sozialen bultzadanaren gatik, kontestu soziopolitikoen gatik eta por oportunidad. Ikusiko dugu kereilarekin zer gertatzen den. Orduan, alde hortatik asko hobetu dugu. Nik uste dut asko hobetu dugula. Baina, ezin dugu faktore guztiek ezin ditugu bistatik galdu. Eta ezin dugu galdu beste elementu bat. Osa guk, eta esan dut barkatu, hor tablero horretan jokatu behar dugu. Tablero hori hola da. Eta piezako lamuitzen dira. Orduan guk izan behar gara hor tablero horretan nola mugitzen diren piezak jakitun izan behar gara eta horren arabera mugitu. Eta azkenik, bukatzen dut, eta azkenik, ezin dugu galdu, nire ustetan, mugimendu sozial bezala, ezin dugu galdu interpelazioaren jarrera. Hau ez da konpontzen kasu motel bosteko ematen diat gaur, kanape batzuk partekatzen ditut zurekin, bihar pretxaurreko bat, eta bar, ez. Memoria borroka da. Memoria kolektiboa ezin daiteke ulertu konfrontaziorik gabe. Konfrontazioa, zibilizatua, paketsua, eta bar, como decías tú, Carlos, la memoria, como decías? Lasaia edo radikala, Berak botatakoa, Los que defendemos la memoria radical, o los que defienden la memoria tranquila, ¿en qué consiste eso? Eta zuk esaten zenuen, yo me posiciono en la memoria radical, Bueno, orain artean hitz egin dezue desente gabezi eta ja batzuk atea die eta pasatuko gea hemendik aurrerakora. Zeuk ere esan dezu, ja urten joanak lekuko zuzenen galera, ekarri du, hiltzeko ohitura daukagu jendeak. Eta belaunaldi berrien gana heldu beharrak ere horira aipatu dugu, ez? Hor, hitz egin dezue, zer markatuko zenukete, o ze lehentasuna, oentxe bi hoiez gain zerbait, klaro, ja ezin da hartu lekukotzarena, ze lan geratzen zaio nun zentratu, ez? Eredu diferentek daude.
ikusten dira gaina. Bai, bueno, nun zentratu, uste dute gauza mordo bat, daukagula oraindikan eitzeko, baina agian igual, pentsetan dugunean, egia arlo horretan zein dugun, edo ze daukagu eitzeko, igual errezau da, bueno, bain duguna egin dugu, eta hemendik aurrera, gelditzen dana, lehen komentau duzuena, artxibotaz asuntua, hilobia, bueno, hor badaz, hainbat gauza, baina ibilbide bat egin dugu. Nun itzen dugu topo, nun daukagu arrezia, edo zer pasetan da justiziai buruz hitz egiterakuen, ez? Horre, kao, egiaren hainbat ertz gure eskutan momentu baten, berkatu, egon lehizke, ez? Datuak topetako, baina justizia itxeko, geuk ez daukagu inungo posibilitateik, bai daukagu bata pixkat, memoria radikala aldarrikatzen badugu, bertan egongo gara, borrokatzen, aldarrikatzen, eta eskatzen, eta hainbat politika itxen, eta baina gure eskutan hori ez dau. Ez daukagu posibilitaterik hor bertan gure, nik uste dute, gure lana dala, porque egixe da, batzutan noiz mugitzen diez gauzak. Bekuek, elkarrekin eta gogor gazenien. Hori Holanda, edo zinarlota, kristone borroka dauenien, lor dezakegu, baina hemendik aurrera nik uste dut hor, ez dakitzik gero hitz egingo dugun egia, justizia eta ordaina labur, gero txua utziko dugu. Baina, neuk hor ikusten dut, egiaren aldetik gabiltzela gauzakitzen gelditzen direla beste gauza batzuk, baina momentu eta ordaina, soziala ez bada, geuk be, ordaina ezin dugu, arlo horretan ezin dugu eze bezein, ez? Ibai, zuko ainartekoa nola ikusi ezu, beste veteranoen jarduna esango ginukena, esan nahi dute beste taldeek nola jardun izan duen, zein izan dien jardun ereduak edo hildoak, eta aurrera begira bazuk, ze ikustezun. Bai, interesgarria. Aurrera begira ikusten dut igual, edo faltan botaten dut ez jakintasunetik igual, gabiz igual elkarte asko memoria lantzen, perspektiba oso ezberdinetatik, eta orden bakutsa beren buruari begitzen dutxo, eta ez dakit, igual faltan egongo zen, bateragune bat, lanetxeko marko bat, ez dakit, apurret informazioa elkarbanatu alizeteko, azkenien, ez dakizu, borroka txiki asko, eta ez dakit, igual gai batzuetan, momentu batzuetan, batera jotze bat egin alizeteko, eta gure esparru dan arren, gazteen gana urbiltzeko nik uste esfortzu handi zegoen bidela, zuek izango ez zuen igaztina zera, bai, 33 urte dekotezu, bai. Gu geupe zailtasune dekoguz gaztien gana etzeko, benetako gaztien gana. Urrengora. Eta, bai, ez dakit hor, zelan urbildu aldan, hombre, oinek, izen alda, ez, gaur eguneko egoeri ere, antza hartzen doa pasadan mendea zikerakoa, elementu batzu badauz, zelan egin erakargarri eta horrek ikusti benetan memoria lantziek gaur egunerako ze balio mon aldotxo zen, ze irakaspen eta zer nondik gatozen, noragoa zen edo ze mundutan bizi garen ulertuko. Hori, eta benetan barneratzea, dela igual zaiena. Gotzoan minutu baten, Zuk komentatzen zen duna, Julia? Asko hitz egiten da, gaur egun memoria danok esan dezu, oain ematen du danok gehala oso memoria zaleak eta hola. Ez dakit, ez daukatain garbi, kontzeptu gauza berataz ari ganen, memoria berreskuratzeaz, egiaz ari ganen, justizia ari ganen, zer da zuentzat?
Bueno, minimo batzutan nik uste dut bai, ez? Behintzat egia zer dan eta egia rekuperatzea zer dan, hori igual asko zorrezago izango zen. Ados jartzie, momentu baten, karo, gaur egun daukagun egiarekin, segurazki ez dela inoiz dana izango, baina gaur daukagunarekin justizia hitzeko nik uste dut nahikoa izango zela. Egia badaukagu, biktimak gutxi gora bera, neurri handi baten zeintzuk izan ziren badakigu, baina garbi dau biktimarioak inoiz ez diala izan epaituak. Orduan, zelan egin justizia, justiziara goazenien hainbat traba ditugu, ez? Hor daukagu amnistia legea, hor daukagu geube Euskal Plataforman gaude, Querella Argentinakin, eta badakigu, bueno, oso bide luze izan behar dela, agian igual ez du, batzuk esaten dute hortik ez garela jo bier, bueno, adibide batzuk euki ditugu, hainbat Argentinatik hainbat erreguak, hainbat sortuak ailegau dienien, hemen gobernuak bertan bera izten ditxula, naiz eta Amnistia Internazionala, ONUko errelatoriek, hainbat aldiz salatu indutela Espainiako gobernuaren jarrera. Kasualitatez eta aprobetxaukote esateko datorren, aste hontan, ostiralien, justo Julia Lanas Zamakolak deklaratxe fango dala, Gernika, epaitegien, eta, bueno, behintzat deitxuta dau, doiala esan dut, baina ez dakigu fango dan, eta 21 Tasio Erkiziak gauza bera ingo dauela Bilbon. Orduan, hoxe esan dutena, ez? Hor daukagu arrezi bat, ezin jugula momentuz bota, eta kriston oztopu edala, edo beti esaten dute, edo krimen horrek preskribitu indiela, geu pentsetan dugu ezetz, ez dute esplikauko, eta amnistia legearekin gauza bera, orduan justizia hor daukagu. Ordaina, nik uste dut ordaina zelan egin, ez? Gauza bera pasau da, jende mordo bat ez dauela, eta segun zetako ze ordain mota egon leikela, nik uste dute laugarren puntuan izango zala, eta nik uste dut hemen aipatu dugula, agian momentu baten ez errepikatzeko bermen bide hortan zehozer jarriko bagenu hori izango zan, agian igual gaur egunien egin behar dezakeguna, bestela gaur egunien gauza batzuk oso ez badiez simbolikoak edo ez badiez ekonomikoik ez dia izango, orduan ze izango diez, sozialak izan behar diez, balore modukuek edo simbolikoki edo bestela zelan itzen dugu, orduan, hortzan, hori. Barriro, egia, justizia, egiana, nik bainotzut, Gernikar modure oso garrantzitsuk uste dut, azkenien urte luzez Gerniken pasesanan inguruen guzurre zabaldu birako, da etzien beti amumari entzunde, hori, nire amumak eskatzen ban gauze bakarrezan, egize jakitzi, ez? Arek ezban eskatzen ez bengantzarik, ez ezerraren esan egize jakin eta kulpak aitortzien inguruen. Eta justizi izena eta, ez da landu izen duguna, nik ez dakit 80 urte berandu hau eta Argentinatik datorrenari justizia deitzu albaiakon. Edo lan, harin esan da, baina ulertzen dut bide hori urratu bihar dela aldan puntura arte, igual bera komentea moduen, berriro ez gertatzi berme moduen edo. Horren inguruan ez dut teorizatuko, idatzita dago. Esan nahi dut hor bai nazio batuetatik eta bai
horren inguruan ja idatzita dagoen doktrinari erreferentzia egitea eta punto. Bakarrik, esan nahi dut, hiru edo lau helburu horiek edo hiru ardatz horiek nola gestionatu, berriz diot, hiru instituzioen arteko koordinazioa behar berrezkoa dela, ondo definitu behar dela bakoitzaren espazioa zein den, eta bi, horiek garatzerakoan ezin dela, nire ustetan, ezin dela ikuspegi eta pista bateaz aritu. Aurrena hau, gero hau, gero hau. Esan nahi dut, gauzak egin daitezke 3 karriletan edo 4 karriletan, egia da, bata besteak baldintzatu egiten duela, hori oso kontuan hartzekoa da, baina ezin dela modu etapen edo etapista batean planteatu, eta gero ezin dugula nire ustetan dena txanpon batetara jokatu. Momentu batean justizia, nik uste dut, gerrilla argentinei izugarrizko aurrerapena izan dela, kriston erronka eta gaina ondo gestionatuta, momentu batean, gauzak ondo egin direla pentsatzen dut, baina hori gure kontrolpetik at dago. Mantendu behar da, tentsio hori, mantendu behar da hildo hori, oain arte moduan, baina beti kontuan izanik hori gure kontrolpetik at dagoela. Eta beste ardatz horiek ezin ditugula alboratu eta are gutxiago beste esku batzuetan utzi. Orduan, doktrinarioki hori idatzita dago, nahiko doktrina eta nahiko literatura dago, problema da hori nola gestionatzen dugun. Hor dago arazo, eta hor nik zurekin ban nago behar dugula, nik uste dut, itzuli barko ginatekela beste formato batean agian, baina garai batean egiten hasi ginena, batzarrak. Guen arteko ezagura egiteko, partekatzeko eta izan ditugun akatsak berriro ez errepikatzeko mugimendu sozial bezala eta aktibo sozial bezala. Ez dakit hemen inok zer galdetu nahi duen, laizte, ez dakit ordula orden bateo daukagu, eta oain azafataren nahi ingoet. Galdetu ez, baina aportatu bai. Hemen, ez dakit nolaino zareten konstiente oso abiadura desberdinan gabiltzala Euskal Herrian, herrialde batzu edo beste batzutan. Gurean, izan genuen bai, diktadura 40 urtetan, eta beste antzeko batek izan dugu gainean beste 39 urtetan. Ez dakit konturatzen zareten hortaz. Eta jakina gauzak oso desberdinak dira. Eta hemen urtebete eta erdi daramagu aldatuta, eta gauzak mugitu dira, eta orain hasi dira mugitzen, orain. Eta uda hontan ez neukan denborarik eta astirik joateko toki guzietara, omenaldiak izan direla toki guzietan, eta atera ditugulako eta ateratzen ari garelako ezurrak. Eta gertatu da gurean, belaunaldi batetik bestera pasatu direla testiguak, bai? Gure aita tamak ziren orain arte konpromisoa zutenak, eta orain bilobak gara, edo bilobak, konpromiso hartu dugunak, eta hori gertatu da Nafarroa osoan. Gauzak, Argentinako kereila gora eta bera, bai, hor dago, egia da, baina eske guk genuen Kaidosen monumentua orain ikan, eta Mola eta Sanjurjo hor, premiak ziren larriak gure etxeon ondoan genituen, eta ez dakigu gure indikan zer egin eraikin horrekin. Hori gertatu da dela 3 aste. Pentsazazue, ze desberdintasunean mugitzen garen, ez? Osa, zuena, bere martxa izan du zuenak, eta ungi ez, baina gurea eski orain arte, de repente, talde memorialistikoak hasi bira, zizak bezala, Nafarroa osoan, esan dezala, Carlosek, berak badaki ongi asko, talde memorialistikoen edadura noraino ailegatu den orain dela urte terdi, hortik onera. Beraz, gauza askotan behar bada, abia puntua ere desberdina dugu, jakina. Gure realitatea ez da izan berdina, Gipuzkoa eta Bizkaikoa bestela zen.
Ez da, Arabakoa ere lehen Fernandoko esaten zuen, 200 piko hildako, urean 3.500. 3.500 drama alde guztitatik, bueno, ez hori bakarrik, drama asko ez bakarrik hildakoena, humilazioak, emakumeak, eske ez dakit, bueno, badakigu, karo, hemen oso ezaguna da, Saturrarango kartzelarena, jakina, aspaldin daude pelikulak eta bai, eta hori ala izan zen, baina gureak, gure emakume jasan zituzten bortxaketak eta humilazioak, orain ari gara entzuten, orain jendea atrebitzen da hitz egitera, orain arte askok ez ziren atrebitzen, eta orain, de repente, jendeak nahi du hitz egin, ni joaten ez testigantzen bila eta hitz egiten dute, baina ez dira ausartu, asko, orain arte. Eta hori realitate bada. Eta badaude herriak, oraindikan beldurraren menpe bizi direnak, Buñuel esanen dizuet, eta orain dela gutxi ikusi nuen, noraino bizi biren beldurraren menpe. Eta hori hor dago. Beraz, sentitzen dut esatea, tamalez guretzako jakina, abiadura desberdinean gabiltzala, aspaldin, eta, bueno, orain zorionez, eta, bueno, deno gaude, ezin dugula sinistu, Mola eta Sanjurjo atera direla, bere monumentutik, hor zeuden, horrezko bere monumentuan, eta mendik 100 kilometrora, beraz, guretzako jakina, Argentinako kereiarako Iruñeko udaletxean badago bulego bat ireki dutela orain, han biktimak joan daitezela eta esan dezatela zer eta nola eta orain arte ezin da, ez da sinistu ere hori gertazitekenik, bai? Eta gauz asko, oraintxe bertan ari gara, hori ezin sinistu orain dikan, urte terdi, aizue, hoxe. Apa, bueno, beste gai bat guztiz desberdinera noa, aipatu duzue gazten arloko ahulezi edo distantzi hori dagoela, hurbilketa eta barrez. Orduan, deigarria egin zait, zuetako inork ez duela aipatu hezkuntza esparrua. Hain zuzen, netzat, hor egon da hutsune ikaragarria, eta nik, era autokritikoan esatu, mundu horretatik natorrelako. Eta iruditzen zait, memoria historikoak inongo lekurik ez izanak, espaldin bada esperientzia oso partikularren bat edo beste kenduta, hori oso elemento garrantzitsua dela hemendik aurrera eta memoriaren transmisioari begira, ez? Orduan, hori gustatuko litzateke aipatzea, eta bestaldetik beste gai bat hor lehen ere Emilio Majolok aipatu du baita ere, faltan dugula transiziotik honako memoria historikoa eraikitzarena. Orduan, talde memorialista gisa gustatuko litzateke entzutea nola uztartzen duzuen memoria historiko urruneko hori, beste hurbileko hori, begirada berdina, metodologia berdinak, pixkatxo bat, ez dakit gaiz luzegie dien edo, eskerrik asko. Neube hezkuntza mundutik dator, derino izan nazurtietan, eta alde batetik hutsune hori garbi ikusten dut, eta beste kaldetik hori, nik uste dut indela gutxi azpeitxin egon gine, honetaz komentetan eta autokritika txiki bat behin behar dugula, ez? Nik uste dut hori derrigorrezkoa da. Baina, klaro, kurrikulunak eta hor bastante finkauta daz, eta hori aldatu inbiogu zen beti kurtso batzuetan, bakigu nondik hasten dan historia, eta kurtso bukaeran ez daukatzula denboraik amengu espliketako hori igual aldatu behar dugula, ez? Eta bigarrena esan duzuna gure aldetikan behintzat memoria resiente hori zelan geuken momentu honetan, desde luego oso importanti ikusten dut aurreko egunien adibidez memoriaren plazan karpan egon ginenien honek Francisco Epakotxe Barriak esaten zauen, 80 urte barru zeini galdetu biogu oindela gutxi
torturatuak izan dira, osea, errepikatzen gabiltzala agian gauza bera, ez? Momentu honetan esaten dugu lekuko ikeia ez dagoela, baina hemendik 80 urte barru torturatuak izan dienak hilda egongo diez be, oin ez badugu itxen noiz egingo dugu. Baina geuk, osea, naiz eta horrekin ados egon, geuk ez daukagu momentu honetan kapazitateik dana itxeko. Eta zuri hor Peraltan eta Lodosan egon garela, emakumiekin da, bai. Hogei urte pasa ditut irakaskuntzan lanean. 15 urte Axular Lizeoan, Donostiako ikastola konzertatu batean, irakasle bezala, historia irakasle bezala, eta gero beste 5 urte egin dituen Zubizar ikastolako zuzendari bezala. Axulartik pasa nintzen Ondarruko Zubizar ikastolako zuzendari izatera. Axularren kurrikulunaren zurruntasun hori zela medio batzuoi iruditzen zitzaien errepublika garaia, gerra, errepresioa eta frankismoa eta ondorengo urteak aztertzeak oso arriskutsuak zirela. Oso. Eta badakizuek ikastola konzertatuetan gurasoek badutela pisu handi bat erabaki gordinak hartzeko. Ez dago libertad de cátedra olako zentruetan. Badakizute ere ikastola bakoitza egokitzen dela bere kontestu soziopolitikora. Horretara egokitzen dira. Hau da, bezeroak nundik etor daitezken horretara egokitzen dira. Normala da, viabilidade enpresaria bilatu behar da. Bueno, onar dezagun, ni diskusio horretan momentu enten ez hartuko. Baina, ni bezala beste irakasleok ere jasan genituen presio handiak hori ez egiteko, horrelako eskolak ez emateko. Eta 1989an suetena, erakunde armatuak eman zuen suetena bukatu zenean, hor estutu ziren oraindik gehiago kontrolak. Bai irakasleongan eta baita ikasleongan eta ikasleengan. Eta hor, adibidez, nire kasuan, lertu egin zen egoera. 24 ikasle kanporatu zituzten eta ni atzetik. Lehen esan dudanean lana galdu nuela, kontestu hortan ematen da. Zuzendaria Jesus Etxaniz Urkiri, jeltzaile amorratua. Baina kontestu hortan, kurrikulum zorroz bat dela medio ere, oso zaila egiten da, modu aske batean, garai horiek eta oroimen historikoarekin harremana izango luketen garai horiek behar bezala aztertzea. Zubizar ikastolako zuzendari izan nintzenean 5 urteetan ez genuen inoiz arazorik izan horrekin. Inoiz. Ez gurasoen aldetik eta noski zuzendari aldetik are gutxiago. Gehiago esango dizut, eta bukatuko dut, gehiago esango dizut, justu abenduan izan zen 25 ikasleen kanporatzeak eta beren irakasleena, abenduan egin ohi da, abenduak 6ean egin ohi da, konstituziogunean eskolak antolatzen dira. Debekatuak izan ziren, eta abisatuak ere auzo behan dagoen Amarako gobernu zibileko edifizio horretara. Zubizar ikastolan 5 urte eman nituen zuzendari bezala, inoiz etzen inolako arazorik gertatu. Ikasle biltzen ziren, eskolak egiten dituzten, beraien eskolak egiten dituzten, eta denak, perfecto, ondo, oso ondo gertatzen zen orduan. Bat, hezkuntza sistemak da funtsezkoena, ikasleek bereien kabuz laguntzarekin, irakaslearen laguntzarekin debate guzti horiek garatzeko. Ze azken finean, historia reziente ditzaion hori
eta oroimen historiko kolektiboa gurutzatzen diren momentu horietan edo gai horietan, klabea da horiek modu amonkomunean gestionatzea. Ze, zuk azaldu dezakezu bersio ofiziala kurrikuluanak azaltzen duena, edo ez, baina izan behar da kontrastablea, eta ikasleari utzi behar zaio kontrastatzen. Eta gaina eztabaidatzen, eta gaina zure kontra egiten, zergatik ez? Eztabaidatuko dugu. Hori egiten ez den bitartean, eta nolabaiteko askatasun minimo batean garatzen ez bada, ez dago ezer egiterik. Horregatik, hezkuntza bai, baina irakasleak gai horiek jorratzerakoan joan behar dira oso buru oso amueblatuarekin, zertaz hitz egiten ari den, ze kontestutaz, eta bueno, oroimen kolektiboa bizirik dagoela. Eta azkenik transizioarena, bukatzeko, transizioarena nire historia personala, lehen komentatu dudana, bakoitzaren bizibideakin lotzen ez bada, bakoitzaren esperientziarekin lotzen ez bada, oroimen historikoa edo dena delakoa, beti urrun izango ditugu. Orduan, guk gazteengan hurbiltzeko modua da, beraien arazoaz hitz egitea da, eta horren uztardura oroimen historikoarekin egitea da. Nola egiten da? Baina egin behar da, bestela... Kaixo. Bueno, ni telegrafikoki jendea gehiagiz nekatzeko. Bingenek aipatu ditu gauza batzuk oso interesgarri, eta egia da Nafarroko kasua berezi izan dela. Baina alde batetik, beldurra mantendu da hamarkada hauetan. Guk izan dugu Iruñako proiektu batetarako udal bulego bat irekita, eta justu ara jendea bildu da testigantza ematea. Bueno, hor grabatu duguna. Baina hori ez daukatzen. Baina duela urte bat eta erdi gauzak ez dira hasi, inolaz ere. Nafarroa izan zen, lehenengo tokia estatuan esobiratze prozesua hasi zela. Erriosako zati batekin. 1978an. Agian baten bati zaio gustatuko. Hortan apaiz asko parte egon ziren hartzen. Bigarrena, zerrenda, hildakoen zerrenda, 82ko iaia egina zegoen. Berez, liburua, mugarri badela, ez da liburu normal bat. Liburu hori, 86koa, 200 gora persona parte hartu egon zirelako. Eta hor egon ginen. Orduan, nik aipatu dut ikerkuntza, ez dut bakarrik akademia aipatu. Akademia oso interesgarria da, zeren denbora, dirua eta liburutegiak ematen dizkigulako. Baina berez ikerkuntza da, funtseskoena. Eta Katalunia eta Kordoba izan ta ondoren, Katalunia delako, Kordoba, justu garai hartan, angita zela, Kordobako hiriburuko alkatea, gero, Nafarroan izan zen. Hori ezen inoiz gertatu. Inon, berez Espainiako unibertsitatetan 91-92 hasi ziren gauzak egiten. Eta ezin da guk egin genuen bezalako libururik egin. Zeren justu ehunka testigantza biltzeko aukera izan genuelako. Hori beranduago ezin zen hori lortu. Hirugarrena, hilobien mapa aspalditik egina dago. 2003an azkenean lehenengo aldiz hau historikoa dela, PSNek gai honen alde jo zuen. Lehenengo aldiz, transizioa hasi zenetik. 2003an. Eta handik hasi zen, orduan legalki zera. Gauza bilakatzen. Gure fondo kultural, dokumental hori, 2009an hasi zen. Bueno, aprobatu hori gutxienez. Bueno, berez, Nafarroko kasu berezia da. Beste tokitan hori ez da suertatu. Bukatzeko, guk ditugun tresnak, hau da, liburu mardul eta serio hori ez duzu inon aurkituko. Baskongatetan ez dago. Baskongatetan oraindik ez dago. Gure datutegia, merezi duela hor sartzea, hemendik aurrera referente izango dela, dudari gabe zeren. Gero, adizkidek egiten duzten ikerketekin elikatzen da. Hori ez dago inon.
Katalunian badira gauza, eskolak horrelako datutegirik ez dute. Bakarrik Galizan, baina 26an gelditzen dira. Andaluzian pizka bat, beste tokitan ez dago. Orduan, egia da, orain abiadura askartu egin dela, baina dudarik gabe gauza asko egin direla. Zergatik, liburu horren inguruan nor egon zen? Egon ziren elkarteak, egon zen jendea, egon ziren taldeak eta berez ikerlariak. Horregatik nik azentoa edo naera jarri dut ikerkuntza. Ikerkuntza on batekin, gaur egungo indarkeria, nahiz eta legeak oraindik debekatu, justizia egin edo ez dakizer, Rajoy edo Madrilgo gobernuak nahiz eta hori debekatu, hori betirako geldituko da. Testigantza horiek orain ez baditugu jasotzen, akabo, galduko ditugu, Eta gero gaztediaz hitz egiten, zuk oso ondo hartu duzu idei hori, eta hemen mailan aipatu da. Nik oso garbi dut, lehen aipatu dana, garai berri batetan gaude. Antzinako gaiekin oso zaila da lotzea. Dudari gabe jendea biltzen dela eta pizkada lotura lortzen duela, baina bereziki gaur egungo haien egoerara jo behar dugu. Eta horretarako, adibidez orain, Nafarroan dugun legearekin, egin daitezke gauza asko. Horietako bat egingo da. Tokietako memorien errolda. Eta handik egin daitezke bi gauza. Bata, hor dauden oraindik mola, arrano horiek eta horiek kendu. Baina egin daiteke ez, egin behar da, modu propositibo batean, gauza berri batzuk, zergatik auzo elkarteak 80-90 hamarkadetan zenbat borroka egin zituzten. Goazen jende hori biltzera, jaiak egiten dira, bere seme-alabekin, eta hori da haiek egin dutena atzo. Eta hor jartzen da, memoriaren oroitagarri bat. Zuga aipatu duzu hemen Kriston greba izan zela kooperatiba horretan, zergatik ez hori egin. Ez bakarrik atzeraz begiratu eta Sanjurjo eta hori, ja desagertu dira. Goazen zerbait positibo etorkizunari begira jartzera. Eta hori, Nafarroan, udalek berezkoetan dute. Eta orain dugun udal mapa, horretarako bikaina da. Zeren, izan dute, memoriaren tokiak jarriko dira. Gartzelak izan zirenak ez dakiz, hori ondo dago. Baina zergatik ez egin, potazaz, egon ziren eta guazen horretaz horitigarri bat egitera. Hau da, askatasunaren aldeko aipatzen dut. Ez giza eskubideen kontra edo aldeko kriston nazmen bat, askatasunaren aldeko ekintzak egin daitezke. Norekin? Hor daude familiak. Jendea berreskuratzeko eta bere lehenengo memoriaren puntua badekizu zein den, nik klasean ere ikusten dut, jendeak ahaztu du langile familiko kideak direla. Aldera zen, baina zuek langile familikoa zarete. Ez dute horren kontzientziarik ere. Hor dago gakoa, gaur egungoa. Barkatu. Baina, aldi berean, Nafarroan egiten ari birenak oraintxe bertan ere da, egia esan, postekoak, diren gauzak izan da, baina, Iruñan ari bira jartzen, erail zituzten guztien etxeen aurrean, plakak, ez azteko, hor bizi izan zela, erail zuten norbait. Eta Merced kale osoa dago, plakaz beteta, eta herrietan ari bira egiten. Gauza horiek, hemen berra da ez dire egiten ari, baina han ari bira orain, ze hori da, orain dela gutxiko kontua. Egia da, 78an han izan zela jendea ausarta, egia esan, ausarta. Egin genuen, liburu hura jende askoren artean, eta gure gurasoak ere atera zituzten aitonak eta osabak beren eskuekin, eta ausartak izan ziren ere. Zeren giroa etzen beraien alde, Baina hori izan zen baita ere gizon bat, oso ausarta, Jose Maria Jimeno Jurio, berak jarri zuen martxan gutxienez intelektualki, eta datua jasotzen eta liburu hura. Eta Jose Maria Jimeno Jurio mehatxatu zuten, eta bere gauza batzuk kajoian geratu ziren.
ezin izan zirelako azaldu momentu hartan. Egin ziren gauzak, baina, klaro, ginen momentuan. Eta gauza batzuk, bere kajoian sartuta atera dira, asko zere beranduago. Eta botilen kanposantua agertu zen, orain dela 7 urte, gutxi gora bera. Bere semeak aterazun handik. Han gorde zuen, zen hangoek, han zeudenek, mehatxatu zuten, bere semearen kontra ginen zutelako zerbait, ikastolara joan zirelako. Eta orduan gorde zuen kajoian, adibidez hori, eskabamendiko kartzela haren ondoan zegoen kanposantu ez legezko eta eskutuan zegoena, azkenean atera da ere bai, baina gauza asko orduan ere ezin izan ziren egin, gero, orain gauzak aldatu dira. Eta, jende ausarta, egia esan oso ausarta izan ziren momentu hartan, jende horri esker egin ziren gauzak, eta orain, benetan, gauza asko beste etapa batean gaude, eta gauza gehiago ari dire egiten, beste modu batean, eta beste generazio bat nik uste hori importantea dela, zen ari ginen komentatzen ez, pixka traspaso horren falta, eta ez da gure adinekoak gara, orain sartu garenak, ez garrera sobera gazte, baino izan da, gure gurasoia hil dira, eta orain gara hilobak eta bilobak, eta hor konpromiso hartu dutenak, eta hori importantea da baita ere. Jende, eskerrik asko etortzeagatik, zeia 8:00-tatik pasatu gara, beste baten gehiatu berko dugu, eiteko, segitzeko.